sortu berdeu eta limitature bai, eta gero lobiare egin berdeu. Transportea azkarra egiteko, orduan. Pare bat egun, pentsatzen dugu igual, zeagoten da, zengo gala. Vale. IP zein dek? Aurreko iguala, mc.gamereutxea.eus. Bueno, ya zuzenean gaude, ya arrankatut martxan jarri dut, así que pixka ya beroketak egiteko. Ne kontue eskatzen nahi zait, Minecraft. Bai. Oh, hombre. Iepa. Oain askok zeukiko du kapa bertekoa, no? Hasierako janari pixo. Oi, koku hori. Ja, kapa nondik ateratzen zuen, nien izin teratu horrendik hortaz. Microsoftea migratzean Minecrafteko paginan eskin aldatzeko tokian zea jartzeko kapa, da bai jo ez jartzeko. Niko enean ez emigratuko, ala. Emigratu, baina ez dut iguzi hori. Nik uste jantzi dut dela, ja, Nia jantzitakat. Gaina elitrakin gaina eganitean. Jantzita, nik ez dizut ikusten Damian. Suspekaini bai. Kapa piztuta jodotzat. Jabarrontzat dute? Bai. Sartu zi. Sartu. Ez dut ez da deskargau, berzioa. Bale, sartzen zeatenean ere gana etorri eta pixkatamen logian daoteko janaria emango izuet. Bale. Nigan etxe batzuk ikuste etxe ateni, hoxe arrapatzen lazte juena, ba? Bai. Bi herri daude, baiara hontan. Arrazela mendua, hoi da. Bai, baina printzipioz, baiara ontatikan kanpoa jun behar dezue... Eraikitzea. Hori da. Baiara suspekain alkatearentzako da. Bueno, administrazio... Herriantzat. Hemen ez da alkatea, hau komunismoa. Bale, hori, bueno, suspekain herritarrantzago, eta hemen ingoituguna da, baleabide granja guztiak zulo hontan egin. 0-0, nahita. Badibidez burniana eta holako gauza guztiak, zerbitzari guztiantzako. Jo, nahi izan ezkeo, bakotxak beriakin ditzazke, bine, hemengoak bai izango dira denantzat. Ja. Granjak aldien, ez da? Bai, laseasko. Bale. Zerbitzariak ematen duen arte. Sartu eta minutu batea ja 500 aldean askatu. Ez dia gortan irabaziko nahi, A ber, granjana ordea idea da komunitarioak egitea. Hemen, lobby alboko baiara hontan, zespauntxunk zadia, eta orduan denbora ustean sortzen jardungo diala. Ja. Ez da ideia batek burnian hemen eitea, bere txalban beste bat, ze zerbitzariai laga sartzea da. Hoi da. Eta hemen baten izkio burniana nahiko ondo dagona, burnia sortuko du, zepentzau, gau guztian segiungo la martxan. Ja. Nik bat kristona topaunean lepo produzitze zianan, nahi bazio pasako izuet, ezea, egin laikeat. Portalak indek edo... Ez, portal gada. Moduloka. Moduloka, bai, basi izendeken. Elitekrat ziruan erabilien berdina, Alexer kapoketa. Hola, dek, behien boroila hundia desela jartzek, da, sin más, hiru aldean da zombi bat egin, modulo ezberdinek. Bale, hori baino efiziente bat basiok, Ahí va. Ba, igni gaino ese jakinko gordun, así que... Bai, nik efizientenetako ilmango batena dek, ilmango ez teknotek, dek, eta dek Tangotek egindako basiok dekela hori, material erresakin eta gehiena produzitzekin adek. Exagera badek. Ta gainea, ez dakeatzea ziok, alturaka, orduan. Bale. Horregatik izate, baina base probak itia, Ez hori ingoiago. Hoi restonakin da, ez? Zertazo izate, ez que bastante kalduta, no. Burnian granja, bai, restonakin dek, baina bueno. Eskola bukera beltzea. Ni burnian granja egiten, beron un bideo bat inun igual da esean iten, oza que ni granja egiten, nah. Zerbitzezea erraldoi Javan edo Bedrock? Java. Vale. Ez que Bedrocken restoneko gauza asko ez dute funtzionatzen. Eta granja... Ezegan ez da reston, zombi bat eta 3 aldean, eta esean iten. Bai, badakize granja mota da. Segurazki hoiak alrebez jarriko zenitulako da. Igual, bai. Segurazki. Ze komenta bernian, aldean un granjiri hemen engozu orduan? Briderra eta liburu eta lortzeko? Bai. Intentzio hoi da. Hori lehen. Bai, ez que aldea gortxe onda, aldea gortxe nahi gauza, esto...
Hoxe ingo jau, Tibalt, osa... Bai. Osa, de cajón. Horregatik ez da. Hori eta janarian, aldean un janarin granja. Ba, hori dek. Eta mundu zile janari eukitzuko. Hori dek. Gero norbaitek, aldean bat nahi baldin maik inda hori lasa egitea sekak, txo problema ikan, egia esan da, Ja, igual etxetik egitzeko. Etxiak mendiabetatik kanpoen berdia, bai. Bai, no? Bai, bailara ontatik Baina lasai, bai. Toki hau gustatzen bat zaizu kanpoan, toki igual hobeagoa da daude. Ja, ez esaten horretik. Bai, eske guk ideia zeak gau. Tipiko mendiak ingurautako planizio baten itea etxea. Bai. Ba, nahiko gertu bat, ziokolako beste bat. Bai. Ni pentsatzen aritia, Bueno. ez. Toki handia da, eta mapa handia. Bai. Bai, ez pentsa trampa indugunek, ibili gara zerbitzariari karga testak egiten eta horgatik ibili gara por ahí. Ja. Nik ez dut koronadek apuntatu, por cierto. Eta ikusiko dituzute baitare gertuan daudela koba izugarri handiak. Baiera ontatik gerten. Igualoan jute zeate, da toki baten ui, kasualidad, diamantezko armadura. Ez, holako gauza ez daude. Da, adibidez, hemen behirain haugen zea hontan, mendio horren gainin etxio hazio etxia. Ondik eta arutzo jutiko meniek. Izozutako punta hortan? Bai, eske nahi mendi puntan etxi gustatzen zitek eta Eske, egongo dia minio punta boletuak, Bai, punta... Kunguna baitzen. Ekialdeak ajuten baldin maiz, ez oso urruti, ziok piko bat, hola, impresionantia. Bai. Baina kristonetakoa. Joako naiz ikustera. Txatien jarri jauzea, mod batzuk, eta bat den minimapa. Minimapa jartzen maek, deskurriutako gauzak azaltze zaizki, eta hor ikustek, mendiak da nola dauden. Minimapina nola berdea, moda deskarga berdeat, o... Bauke Optifine instalauta? Ez, baina molda hona gula, zai. Vale. Ekain, segaitik erabiltzen duzu balako ikusere mu ondisa. Ez dakit, betitikan ebili izan dut ez dakit. Zenba, daukazu Field of View? Tope. Tope? Goraino. Alo Quake. Raro egite jat, bai. Nik eunea. Hemen hau. Ja, ez dakit, minio betitikan, oza, asian, 80 marrekin nintzen, eta gero, eske... Nik uste dut, eskinonen handia gatela, ez duek gabe. Zer? Zeakin. Eskinonen handia gatela. Bai, kaineru dago, patxi? Santi Tomasetako. Bueno, guazen nahi, txerri batzuk akatza txistorreiteko. Txistorreiteko. Ua, txistorra. Dano barruan gaude? Ikifik zu sartu zen? Ez, zakitzatik Minecraftek ez dut. Ez dik zer? Akarrik demo, paletela demo. Jasizazte elkar joka, oze? A ber, guk amendik ez ondi lobian gaude. Gratiozkan laiten azte baek, beti bezala. Kuentik migrau alde iker. Toma. Como que cuenta mi grau. Microsoftea, igual horrat Hemen zer izan. daude, bi aldea Eratu behar dago. bloketa. Bai. Bailara berdinan bi aldea, horregatik handa espan berezia dago. A ber, Iker, txarrenean, guk ez dugu gomendatzen, baina piratakin sartu laizketzu hemen baita. Erosita aukedo ordea. Hostia. Bale. Vale. Orduan ondo. Hori bakarra falta, erosi eta piratakin sartu berra. Oso tristia izango ban, Bueno, hoy baino tristio T-Launcher Premium ordaintzea. Zer da hori? Pirata, baina Premium. Osa, pirata ordaintzea. Ahi bala, hostia. Isildu bai, T-Launcherrek. Ekaitza, Baina T-Launcher gratis dago, baina gero ordaindu alda. Bai, Torre ona. badaude timatzeko modu simpleagoak egin esan. Creeper bat, kontuz. Edo gero ere bai, ez ordain... Minecraft ez ordaindu, baina gero... Zerbitzari piratetan daula dirua sartu. Hoi da. Hilabetean €5 jarri, eta Minecraft zeagin. Hemen kiston Creeper Festizio, Hoxe, esatea, spawnetik esateatzeko, baina segi lasai, Apa, hi. Tranquilo. Nea, cago una chica. Lertu zak, a ver, pum. Por cierto, ber baten bat sartzen den kontsoletatik eta Ja, crossplaya baita probatzeko a ber zer moduz. Inor ez da sartu Bedrockekin, ez? Baina zuri ere atrakeatzen txoan, ne ez dira zerriten. Hola, zambombazo! Aupa, rekursuak, tope.
Ya sigia, desde luego, ai, azeko Iban, adreia. ahí va. Nunao. Ahí va. Txoin, Tori. Bai, abre zuria da. Tori, Da, patata batzuin nahiko iat. tori, abre zuria. Hau, aharratzen da, sí. ¿Cómo que demo? Dark demo uste dit. Bueno, Kuenta Eh, sartu behar zu. Migrar. Sesillo ereki. Migrar. Sí, Patxi, ¿Cómo está? zen ere eskina. Oh, lentzero! non dago lentzero? Hemen? Bat bai. olentzero. Aupa. Opariak eskatu posibilidad? Bueno, ya segituan nator, Oindik ez di ez asko giko. Suspekain, Esan. zehazan bertzen una, abexatu bertzen una, Ender Chestana. Bai, bueno, pues ja, bai, kontua da, bakoitzari, Ender Chest bat oparituko diogu, pues hemen gauden bakoitzari bat, hasieratikan. Eta arrazoi nagusia da, bakoitzak eukitzeko kofre bat non bere gauzak ditu, eta ja ez da olio dikanez beste ez lapurtzeko aukera, ez olako historiak ez gertatzeko. Vale? Orduan, oparitzen dizuegunean ez dakit badakizuten, bino jartzen baldin badezute lurrian Ender Chest bat, toke de seda edo shield touch edo euskeraz zetazko golpea behar da. Hartzeko puskatu gabe, bestela obsidiana eta bueltatuko dizute. Zela sartu da, Vale. Orduan, nola... piko ekiarte. Hoi da, nola guain dikan ez dakagun hoi, ikusiko da berzen bat denbora tardatzen dugun lortzen, bino nola momentuz ez dakagun toke de seda, gomendatzen dizutena da, jasotzia zuen inventarioan, etxiain eta ja asentatzen zaztenean leku batian eta etxia jartzen zutenean orduan kolokatu, vale? Konstiente izan, pues hasieran behintzat ezingo zutela jartzen zuten lekutikan kendu, beste gabe, vale? Eta hoxe. Igual jartzen dugu hasierako elkain, amentxe lobian iskina baten... Hoxe, bai, hoxe ditzen. Eske Aunque sean un baiten eukitzeko. arazo bat dakago, eta da, nik nahi nula jarri hemen, bine ez da simetrikoa. Eta ez da erdian gelditzen. Bestela jarri dezakegu, jarriko dut, bi jarriko ditut alde bakotxean bat, simetriko izateko. Bat hor, eta beste hemen, bale? Oida, eta bat emat aiba da besteak, Hori da. beste bat eukitzen. Orduan, bi hoiek dira, pues bakoitzak bere rekurtsoak. Orduan konstiente izan, zuek imaginatu, joten zazte etxea, egiten zute zuen montajia eta dena, asentatzen zazte eta uzten zute inventarioan jasotako kofria. Hiltzen baldin Zute bazazte... ireki? Ez. Egia, eske en modo, zea dago, administrarintzat Protekzioa. protekzioa dago. Ah, bale. A ber, eta uzten dizue blokeak puskatzen, osea, justu espaunean ez, baina pixkat urrunduta. Bailaratik ateta igual. Hemen adibidez Ez ez. pixkat, Bai. Bai, uste jo, bai. Bale, orduan, jartzen dugu horko Eliza ikustea dezute herri hortan nola hartetzen dan. Bai. Elizan Baina- jartzen dugu, eta baina listo. espaunagatik da, ez dakit, Aldetzu. Bai, spawnan Bai, protekzioatik spawnatik da. izango. Seguri usteigu, administrare usteigu, baino ez dira Vale, ez. orduan ez dakit non jarri. Eliza hortan? Elizan, bale. Flotatzen Elizan. den Elizan. Bai. Hola, Elisa santu bihurtza jo. Oida. Santuarioa. Betu, arantzazu ditu Josue. Santo matzei errezu egiteko. Hoi da. Arantzazuko ama. Haiza. Hemen aita A ber, santua. bestela konponduko dugu hori, izango da baimenen bat edo falta dela. Gure Bueno, baina tiratzeko dola, ez da gaizki hemen santuarioa etorri jarriko. Kofre denderran zaindaria. Apaiza zea da ez? Guraldia ematen zuna. Bai. Bai, nola zen, bai. Bueno, gara. Hau. Bastante patata. Bai. Patatacol. Bueno, ez da giz esan, ja hasiko da martxan. Bai. Baixe no. Bueno, Iker falta da, baina... Bai. Ender kutsena azkenia zela doia, Bran? Ender kutsak Zeak. bakoitzai Zakasto. lotzen zaio. Vale, Eta bueno, gasto, oia betxa esakela. Noiz hartuko ditugu, spawnean no? nijoa, vale? Ender chestak bertan banatuko ditut, así que urbildu honeaka. Helburuak ez ditut ulertzen txea portugetxe zakat jokoa.
Ondo. Ondo. Amauditzin mihar. Vale, Ender Chesta nahi dunak etortzia dula hasierako eraikinea. Kuartzo eraikinea. Gallego, solak Zeinek ez dik nahi. andaluzez. Alandaluzetziok. Andaluza baziok. Andaluza baziok, usteat. Bai, Hombre, bai. Vamos, Six. Bueno, ya era hora. Azkenean. Vale. Zein egin du parre hori? Ja, Ja. zata bai. Zer hostia izan hori? Zait. Iker, etorri. Hemen Brutal janaria. hau, Vale. Bueno, gaztiak, jarri fila batian hemen aurrean, eta hola panamanan ematen jongo izuet. Komunio hartzia bezala, bale? Oide. Oso religiosoa geratu Igual jatzen. lehenengoa, Inomine pater, Zuzteken hemen, hostia Santi. Ahí va hostia. Hemen, Ender Chestan Haula barruan, jaengoikoaren gorputza hartu eta jan. Hori da. Kontatik. egun bakoitza Hala. monagillotze esprintzuk idan baita. Ender Chestan barruan, Ender Chesta gordela izke. Bai, bino... Ah, bai, momentuz bai, gorata bai, bai, ukitzeko, uste bai. baietz. Baina, ez du, bueno. Claro, bino, bueno. Baina ender txesto honek erabili leizke jala. Bai, bino ze... jarri ezkio ezingo juzu... Era apurtzeko ordea, Oso apurtu. Ez baina esaten dut honek darenak espaunean. Ah, bai, zu administraria zelako bai. Bai, Eso que bestela, esan oso, ender txez baten barruan Bigarrena bilaoz, Nula atoz. Hauetako baten barruan. Azken administraria salako. Bai. Bueno, a ber, eta gero, puskatzen baldin bazaizuten dertxesta edo galtzen baldin bazute lokosea, Hori ba, esan eskatu eta. lasai, bale? ez zaita, ez da txez bat, ez? Ba, bueno, Damian, bat nedera nola jungo, funtzionatzen duen Ender Chestak? Ez. Ender Chesta da, kutxa bat soilik zure pertsonaiai lotuta ona. Hau da, zu gorrea sartzen duzuna, soilik zuk ikustezu. Kaixo, Simon. Baina, adibidez, nik neurean sartzen ditutenak, zuk ezin dituzu ikusi. Orduan gauza baliagarriak hor jasotzea komeni da. Hoi da. Bueno, pues hasiera emango dugu eta hasiko da rekurtsoa bila bakotxa. Vale. Venga, Venga. Iker, ba, nago batzuk. Miguel ez hasi. Venga, ba, bita hiru. Euskarareta. Baina hemendik Ikain, alde berdeu. kutxanek emango Direkzio bat dizu- aukerau. Garra. Zer barkatu? Ez berrentzea, neu hartuko. Zein hau? Kutxa hartzen, baina ez berrentzea. Tori, protokoloaz. Sark, Oia, kanaleta jota ditu. eskerrik asko. Denak dugu zea, ez? Bingen zurba dakazu? Bai, ni bai, mandiazu. Oh, eta hau, Fantasma da biltza. Ustet. Irutu zaizu, oia, inointz. Gara conquistó proeza bons soños. Baina ez ditu gurean atorri baz. Ondo. Upa! Zema pertsonak inberdu elo. Tximiste ikusen ez zuti bat. Bai, Bakarrak ikusi, batek ikusi. loitekin nahikoa dela esango nuke. A ver, zein izan dek herrira etorriekena eta oia lapurtu ikena. A ver, Ez dakit, a ver, remajos. ez dakit. Nik. Ni ez. Lasan ez zer gertatzen, Vale. Aldao ezin da. bai, tranqui. Lo único hemengo herrilla es puskatu, ¿vale? Ez. Oia, garra. Ez ere Elisa Santua. Vale, oidek. Iker, favorez, etorrea ini salbatzea. Azkena zein sartu Bueno, da, gara, sin techo. zera, zerbitzaira Zuego lapurtu. Discorrean? Zorti rabixkiaz. Ikitix conquistó proeza bons soños. Puntza beteo. Usted komando bat. Elurretan ataskaute gaunau, tío. Bai. Ah, claro. Horrela nauk. Hori esan manizun, zuteko. Eta, Onja, alperriek? saiatu, hitzen bat zea zen porta aldamen entzaren. Nere endartxesta da. Cazador de monstruos. Ah, ya está, hilde Nacho, ya Nacho. Shildoa, hola. Ja, lehenengo alde, ja. Bai, motel. Ote zilaiz? Bai. Bai, bat puntu emezortzean hori daude. Bai, dio. Bai, bloke zea, Bai. lur bloke baino ondora. Hundio inau, básicamente, elurretan. Bai, hori da. Amigos. Kongelauta egitezea. Vale, ekain. Esan. Ez, rekursoak hartzen hasi naiz ja. Bai, nire gur pixkat hartzen eta hasiko naz Está flipando. hasierako Zer da? materialak eta... Tu, kemata, Vale, bai, nik mendikan hartu dituten aska izan da. Jetuko ditu horrek. Kontu, Ibalt. Ja. Jo, eskeletos jositxan. Bai, ez justu gabez hasi gerta.
nun Ni pantalla. eguna, admin batek. Eguna da, kanpoan. Bakarrik euria idula. Euri asko da. egin. Vale, vale. Ui, Phantomak. Ui, ba. Bai. Iker, nun hil nauen idea, Ibai? Tu ahorrago eskubita hor. Ize broma klase. Armi arma. Armi arma. Ai, mi arma. Mi arma. Armi arma. Banetxeak. Meloria du Ez da la cabeza de herramientas. gateo. Gara, Ai, tio. Eskora dut. Phantomak... Ai, baina, Phantomak eta A ver, Phantoman hau... a ver, Norbait leitea dula. gara, guazen gana. Se? Bai. Guazen belokin gana, que bastante... Hemen oia, troi. Lau bihotz eta gatu naiz. Bai, nipi. Txoin. Bai, hasi zen. Ah, Igual te ya galdu el txesta. badenak egon behar dugu, lotan. Ah, ya está. Bai. O egun egin da. Bai, zutan daude Phantomak. Suspe, oi hau hartuko jau eta jarriko jau eta hor erdin, igual, biontat. Bai, hobena. Loiteko bazpade. Hogul minibiliko dituk eta, Vale, Ode, haze fantasma gotza da ona. Bai, emetxe bertan jarriko jatu ja, bale? Ados. Eta, listo. Izuzpe, berri zupeste endertxez bat ematik. Nik emango ja. Espaunean etxe. Zutan iba seberiño lengo zen, porta. Tori. Ja, hori dela baino, bazpare, irein Bai. zen. Ez. Bai, bino bakoitza bat eukitzia hobena, bai. Espaunean itxik, eta ikisi diat, lurreta ez taula juteik. Oaindik ez. Geho xi igual. Modu bat abestatu barko gomendik. Jau, jateo pixkete bat emaik eskartu honik. Aiba. Tori, hau eta hau, Tori. Bila, kortxe atzian dazkak. Mertzi. Nire endertxestan bandi, bale? Nik ez dit behar. Tranqui. Nuna hori, Iker? Itzultzen. Vale, Bai. A ver. Guazen, bestaldaka igual. Ez, alde hortan jugatu. Baina... Nola pasatu hori du. Nola da, Guazen, zuetzik ez dago, hartzeko gugu. Jo, nere laguna bakarrik lagaziatekin, me cago en Dios. Hemen bazio. Sei sabena. Arreba kasu etorri da, behi ez aldaudia, eta ezakit non dauden. Igual jundia beiko zea horretako batean, Ez daude, zerbitzari hontan, gurean ez daude. Igual, torri. Atata. Torri. Ba, dei pribatu eta baten sartu da nigabe, Ikusi? Ima horren ez dituko lagunak, Ez. Nik esan, irekin goa, no seke, lagundu Optifine deskarratzen, da jun. Ja, eta bain bialdu Aiarena martxan dakazela, me cago en... aio. Ez, elurretan ondoronak. Aldeatik jateo gartzei baldao. Mierda, hilingonak. Aldeatik patatilla batzu gartzei baldao. Bai, geho landatu eta listo, bai, tangi. Aldela landatu eta listo, bai. Ukitzeko, zera, igual. Momentu baten igual, alde hauek kendu inberkoia, ze granjak hemen inberbaitugu afektatzen dio bela. Ja. Bai, ezingo jaten adek, aldeanuak dieten azkarrena sortu, trading hall bat hemen danako nea ekarriko eskit, eta gorre ben, hau ingoia, plana eta. Genozibio bat. Oi, kagadia, Iker. Bai. Arma mortala da, lurra hau. Bera, guazen. Paso asfaltxuan da hilda zaude. Vale, a ver. Pala eman berdezu, palakin apurtzen da. Eta pala gabe ezin da atera, eskuekin ez, ez? Eskuekin zehoz egin leik, baina ez da gerreza. Ziosa zerrizte. Bai. Zerbitzaiko lehen gorretua. Uekotik gertetzea. Bai. Vale, burmilla topatu jat, eta koasulo bat egin txek. Ni garbola bat hartu gabe. Nire jarrako zarena. Zibaltan ia endertxesta galduta biok. Berriz! Ez. Ez, nik nire utzi eta... Lali hau. Bueno, lasai, zetazko kolpia aldean azkarren atako jota. Bai, jazta. Vale. Vale, zein berdin. Puntu horre lurretan, teo. Ja. Bai. Kontu zibili. Hasiera izate zaila, geho ja. Bai. Vale, ingoitu nada arbol... Teo. Landatu, hemen dikan. No. Egurran zeiteko, vale. Vale. Vale, oian onduan txio ekain zea, labe bat eta... Bai, ni gainean batut gauzak, ja, diamante esan berron.
Burdinezko pikoa dakat, ja. Ah, vale, nik ebornila lortu ja. Hor beste zaldi eskeleto bat, bi zaldi eskeleto ikusi txea. Spawner bat. Bertan? Zombie spawner bat, bertan. Bueno, iluminatuta, gero erabiliko. Gari, ikusten nazu hemen bitu. Ah, bai. Toz. One check. Osea, eske, sarturez, bitu. Ai, tio. Meko batzulok latzak dire, Vale. Ondo xio. Bertan, osea, zea azpian gainea, Ondo xio. Herrian azpian. Vale, nik hemen arbol batzuk eta landatu iskilat, eta bain ikatzan bila, vale. Kalabaza fest. Hartu, no, importante dira. Bai, Karatzeko. Vale, hemen zombi batzu dozte oso atontatuak. Ikatz pila bat. Vale, ikatza tope. Importante berko juta. Vale, meloia dakat. Vale, perfecto. Meloia desente. Eta zeharbide izotza bi. Zer da enkantamentua zeharbide izotza bi? Paso helado. Ai, bueno, Gure kongelatzeikena, bai. Ja, ez zaita beste gustatzen, baina, bueno. Hori adez, urrezko granja iteko ondo etortzek, zehola minik ez ematen magma blokek. Aktibatu balokin egin da, za. Vale, ados. Ni lur hartu horret. Kontu hemenek esan zuloa. Esto, Tibat, izenekin nua? Ikerregin. Ikerrekin bile konduan ningo zuen movida? Bai. Vale, ez jakiteko beste gabe, tranqui. Vale. Igual teke masibo engotan, ebitarten granjak eo. Bueno, granjak eta nabalimaek, negrekin eta suspenekenekin juntatuta ingo eskibio hori, bai, zuen bolara joan azute, nahi zuten. Bai, claro. Papera nata dako con eso. Bai. Danetik ingoia, oseke, nasuena, Osa, lasa egin, ez da problema ikan. Osa, nahet, ingoituguna da, burniskua, moba granja eta... Bueno, zuek, ikik zuk aningo baldin baituzu, joten gaitz egiten bakoitzak ze... Hori da, aldeu baita batekin zoz eta bestek zoz eta... Bai, hori dek, perfecto. Batzuk igual ez du behar spawnen neon ez da, orduan ez da, komunala ez hau izan berrik ez da. Hori da. Inuna, Iker. Vale, estalaktitak ditut hemen, Vale. Osa, kobazula ondi oitako batena, orduan. Bai. Bai. Vale, nien hau, zea, boantxe bertan, uste eta haudekela? Brontzia. Kobre izango da, ez? A ber, bai, kobrea barkatu bai. Kobrea. Nik uste, bai, kobre gordina nire badakatu bai. Vale, hain naiz burnia, zea aiten, ikatza lori, importante berko juta. Bai. Justu biomaik eskazen bat hau ziuk, plains pute batzuk. Berez, 5.000 barruan asko zeude, baina 10.000 barruan danak zeudek, Ja, hori ikustenak. Osa, horren bila ongintuan nahi eta, hori, mundua oso handu egin, da dana euteko. Por fin, ertena iziatik. Azirako baiaratik. Bide erreza dago. Eliza daun herria ez beste herrira junezkio, hortik paso nahiko erreza dago. Ikuste alde noan ikun. Vale, arbola ja zitu, vale, peuta madre. Zerte hau, zabat? Hostia, boten batek jandik lurra. Vale, burnilla prestatzen entxak, hemen. Vale. Hortio, labia utzi jator, igual beste labe bat ingoiat, bai, beste labe bat ingoiat. Ardia hori akau, motxea goientzat. This is mine, Teo. Kontu hemen, palaik ez daugenik, piko egin igual. Kontu. Baule hortik ongoa, beran. Vale, beloki, Ya, joder, que majo, tú. Vale. Iru burni... Upa. Bagozu arrizko hain daiatik balto? Bingen, ez zingen undik ez. modori zuaitzen da, ez? Ontxe maiat. Zer? Zuaitzen modori, botatzen dena zuaitz osoa, ez zingen ipiki, ez? Ez da, ez. Hori izan marka plugina, kasu hontan. Ergo dugu hori. Nik zara ya... Musolak eta duenati bat. Osteatzen. Hor nabil. Bai. Nia galdu etza.
Ni egurra biltzen nahi nau ja tope, Bai, Ekain? ni ikatza stack bat dagoela, ekaia. Bai, nik stack eta batzuk ikarizkiet eta labian zoek. Berbali maitu lasai hartu. Vale. Antortxe batzuk iteko, igual kobasula juteko. Oin nahi nakena dek egurra biltzen. Antxe hortan esmeralda bat. Oh, ona. Lehen biziko esmeralda. Geo aspertuko ga esmeraldatzek eukitzen. Bai, oidek. Ja, hori marko zea bat ez, ikusi zu Elite Craften indutena... Raida, ana. Bai, Eske, hoxe inberdiat, hoxe nahi ditin. Buah, latza, txabal. Bai, zenik beste Azote. aurreko Ese zerbitzearen broma ginia, baina dago. guen manuala. Buah, ez horrekin, eske ba. Bai, hori ja esagera bai. Baina oso erresa da iteko, Bai, oidek. eta ridikula da ematen duen... Bai, joku apurtza, horrekin. Bai, portzea, horrekin. Eta hoi zeinekin dute? Alex Elkapok dauek o? Bai, Betikuak, Felipe egingo zin, porque pixat etxio kondo burutik. Bai. Bai, oiak izan ordu, izan orduk. Bai. Zer, Ez tia topau? Barruk, baitu. Osea, nederreko portal bat topau di hau, da kofri txiogi. Ah, Bado probabilidadia gertatzeko, Bai? Naturalki hola gertatu atxeke. Gau en la puta. Ez agertzea kofrik? Uste du baiet, izango nuke baiet. Suerte oso txarra aukitzea da, baina bai. Bueno, hemen arbola landonteko espiagutu, tio. Bai, pegatze ziu. Bueno, brontziak. Kobre gordina sosortako balio ziuk. Gordine ez, baina kobre lingotia, zea, kristelakin katalejo kaineru hilek. Ah, baina sabe de geoda berdeke bai, ez? Bai, jodera azalduko dira, seituna azalduko dira. Alare, Horren egiteko, zenbat pertsona barri egiteko? Bakarra, nik ingo elo lasai. Bai, mesedez. Lasai, dana kontrol da zioketa. Hemen... Baina guain bitxok eta espaunatzeko asko zobetu dago. Eta hormesteko... Antortxek ez historik. Gari nola guaz janariakin? Vale, nik hemen patatak eta zena joa dauzkat, nahazu? Eski ni huts, ointxe bertan. Bati bat jumarko lekua bilatzen. Vale, gauza bat ingo dut, ingotena da igual... Ardixak atzain hau, oie, tio. Ardik oso zeberko ju. Guakelia da. A ber, txonei. Guakelia da. Vale. Vale, gauza bat ingo jat. Esto, ekain, ingo jatena dek... Granja txiki bat, askarrian ingo jat... Zeana, patatan ataola, eta... Hombre, zitalko! Hostia! Zital Minecraften zein esango luke. Bai, motel. Zaintzan, minus 2000 bosten, ez? Diezak. Ez, oain de, 5.000 minus 5.000. Oida, 5.000. Bosmilla. Eta... 5.000, que bueno. Bai, eta irekikoa minus 10.000-tik 10.000. Bai, oie, ego ditugunako bintzat. Oh, Tibalt. Hemen reklamatu behar dielekuk? Ez. Baina gutxi ahora era errespetatu. Tipo, batek etxea itema du... Bueno, nahi bazite bio galboan egin, baina bestela peatuta ezein. Edo konforme jarri edo... Erriska bat aurkitzen malin bada, ez da behartzkoa ez da menilitza reklamatzen diztenik. Eta norbait ibiltzen malin bada gaiztak egitean, pues jarko dugu spawneko lekuan makil bat, poste bat, eta bizirik anerreko dugu. Oidek. Ai. Komunismo. Nuna Iker? Erriska baten, segitzen mazu aurraka erriska bat da, hemen. Aurrea noaka. Enaiz... Ni nao... minus 487, 200. Ez que etxeak F3 egin oinetzi egiten hori, tio. Nuna ho, ekain? Ba, kobazulotan galduta. Ah, vale. 106 minus 183. Vale, ezean... Zeak indako ogilaz eskat. Vale, a ber, ingutena da, errekurtsuak apuratuko dut gozia, ze gozia dakat erdira edola. Apuratuko dut eta errekurtsuak hartu bitartean, ze hemen bago desente. Vale, ingotena da, kofre doble bat jarriko etxean, oian onduan. Mina iron golemati bat. Eta barruan jarriko zut janarila, vale? Vale. Por cierto, ez dakit batzu jakin zute, baina orain burnia ateratzeko onena eta altueran da. Bai. Probabilitate gehiena. Ah, bai, claro, eta ni hemen bilatzen.
Bai, oin goraka. Claro, esken ikatza tope inaz jasotzen, bino... Vale, hor, ja, kofre bikoitz bat utzi jat, osea, que gio... Vale, uste dut ikuste zakitela, Bai, zure garen ego usted, ez? Bai. Tebaldo. Ditut, ja, 6 esmeralda, hogi beteta. Vale, hemen egon, osea. Bitu, hemen hogi jeteko gehiago dakat, vale. Hogi jabrazatzen jugo naiz. Vale. Hona, Iker, ez zaian nola hostia, etzi guztien F3-eko koordenadan asunto hori jartzen. Ja, jasen. Hain ez aldano batzuk egin zerratzen hemen, gero etxera bateko. Vale, hemen ikibiliko za igual. Sako bazulan nago, esan nahi dut. Bai. Baina antortxak eta jartzen ibilizea? Bai, bidean. Orduko basula besta ondokoa da, vale. Oxaderrakin sartzea kobara argi gabe da, litealki beltzera sartzea. Bai ez? Ez zerra ikusten. Vale. Vale, gari ateko naz, Vale, kofrian da kasuzea, janaria utzi zut hor, lasai hartu. Iker, baldaue, favorez portalea tortzik. Joder, bai, mucho. Bitu. Hostia, qué guapa. Gari. Vale, ahora que no. Koordenak, emaz gizot... bueno, ez dut ikusi egia. Ez que ezin diat ikusi, betxugoia eta nola hostia hain. Eta teklaua bat dala. Betu F3 ez dan FN F3. Ze igual F3 txikin dago zuteko. Vale, ikusi. FN imarro gozo. FN Bera noni atera nazen, No, eskerrik asko, Iker. Zulatuta gorak atera eta bera zula non gertatu den. Ba, bota Serio? koordenak. Minus larogei, berreun. Minus lareun. Minus lareun da larogei, berreun. Vale, arki. Osta, ni bandiko zabetu, Ni nago minus bosteun da berrogeita mar, irureun. Vale, hogei gehiago usteiz utor, baron, lasai Bai, hartu. jandut pixkat. Ingotena da nik hemen, hau danak kendu, Zea, burni pixkat bat daukazu. Bi ditut, bi burni ditut. Ai, usteat erriska den esan dula. Lasai. Uste dute nere parian. Vale, a ber, ikatzak utziko ditu, betu, patata herriak ebazedek. Juhu. Vale, hemen dare aldano batzu dare entzerrauta. Behar bai dira, hartzeko. Vale, oain kofre honetan dana sartu, hola, eta gero... Bai, desordenea ingo dugu? Oseatuko ga... Aldeun hau. Ez, oain gozen utzi, eta ja pixka granja gaurratu ditugula da gauzak, bakoitzan jarriko du kofre bat edo... Vale, dena botakot, Bai, bota alasei dana, eta gero ordenatuko dugu, ez da problema. Vale, pues... Vale, hoi dago entzerrauta eta hor daude beste lau entzerrauta. Vale, gari, pues behitu igual ez ozi interesatzen dizun edo. Vale, kubo bat iteko burnilla bale maziok, bale, gua. Zen lekun bat harrapatzea. Bai, Ni parian nago, Emarun aldeanako dara. Vale. Ui. Vale. Berrenako, Vale, nik hemen arbolak mendia nahi zen honaz, tibal? Bai. Vale, gorak anejoa berra harrapatzen dituten... Du mendik ordea Vale, ingotena da... Sogoran daula bete. Pala bat, hori behi. A ver, torri, barkito gotela. Gantzi. Salupa bat. Oina dibez tridientek eta lortzeko beto herrek antza baino, itxaso baino. Bai? Bai. Ze altura tantzen... Burniana? Geroz da goro beto. Baina seguro ez dakit, Baina bastante, Ja, eskini hemen... Igual egun da piko da. Zenbat? Justo guapo, tibal. Hone ontsa esan ditzut. Eunda berrogeian ez dago ezer. Bai, badao pixkat. Minoski ez dezer. Errekak dute sakonen agio itxaso baino. Ia. Ura fuera. Vale, a ver. Berreunda otamabian. Berreunda otamabi? Bai. Claro, eski hemen... Baina mendiak ez dia iritsi gorra. Claro. Vale, bai. Mendikoko bazulotan ibiltzean merezi du. Merezi du eta... Alturan gaude, Antortxa falta zaizu.
bueno, makillak eta ikatza bat zeok, Bai, ikatza badut desente, bueno, 2 estako, 3 estako utzi ditut hor. Bai, ikusi. Eskubikoa? Guapo. Nik egurran zea ingoet hemen. Sin más. Ja, gutxo Pero gara gesten bera. da, Bai, Gesten bai, da, pioa, chaval. Eko solo había que vendido hostia, zer. Egurra... Eba, esto, ekain. Bai, badut, hemen utzi dut pizkat. Hemen, bueno, vale, hemen pila bat, zio, hori. Hortxe uste izut. Barruan, asako zio, Naita. Musika bere jarru bat. Vale, a ber, zuaitzan... Zuaitzan za manual bat. Baina eski kontua da lortuta da dena, teo. Horrean ikitzeko gaizki dago. Ja. Bi hartuko du. Mendi altuketa eta hauek ezin mendi altu gaina. Kontuz ika. Esmeralda bat hemen ni. Kontu, piko horrekin ez dengo zula, Piko espeziala garkoa. Burdinezkoa. Burdinezkoa kintzale? Natxio, burdinezko ginez. Ez da gitarrizkoak balioko duen, hartzeko. Ez teatuzta. Esmeralda hartzeko usteet minimo diamante izan bat dula, ez? Ez diamante seguro ez, burniakin balioko luke uste dut. Vale. Arriakin ja ez igual. Hemen beste aldea bat, Ikar. Hemen beste aldea bat. Vale. Naka junta, eskubi azkerra. Ezker. Bat zital. Ikusitut. Opa, txaldeon. Ua. Vale, eta... vale. Hore zital itziten nahi baiz, ez diago entzuten, Agurtu guztet. Nik ez da juz, Ez. Ez que sartuta da, ozean, Discorden. Bai, Discorden, bai, Minecraften ez da? Ez Minecraften sartuta ero atera dinda. Bai, ez Minecraften ez da. Vale. Zenba gaituken ikusita, zerbitzaria oso ondo ziak, Bai. Eta gaina oso ondo, zazanea perfecto ziakela, vamos. Kasik lokalen bezala. Eta ez da nabaitzen... Golema akabo erdeate Ikar. Gaina bakoitzai da txunk desberdinak kargatzen, oza. Txoin, tibalt. Oia baten... Ender chest bat, jarri di hemen, batek. Txoin. Oina toa por saco. Zetik ez jarri spawne oe baten. Ba, nagoela bakordau. Venga, a ver, koordenadak. Berreon, minus berreon diruro gehieta iru. Zital. Teo? Egon lasea Ikar, gugo nauk. Golen baseak. Bak zuen gara, no? Más o menos. Norbait loiteko bai? Urrutin atxek. Vale. Ni nabil. A ver, roea hil laizketen neuk. Vale, merci. Bai, azkenian Minecrafta kooperatiboa de pixka, eta sege. Bai. Men... danok bate ibiltzeko, ta. Vale. A ver. Minecraft pantalla zuen, edo zinge. Oso bajo entzuten. Zuek ez diozu oso bajo entzuten zai? Oso bajo. Bai. Bai, ez da? Itxan. Aldea puta mierda oso. Batek ender chest jarri dik hemen, Bai, nerea. Vale, herritarran... Bai. Gune bat, vale. Bai. Ai, katau, Hemen, oi basiok. Etxeko. Vale. Golema... bez, berdi jaten nadek, hau. Perfecto. Hola! Latza. Bakarrik itxetzen honak, lasei. Vale, Gari, nik badakat hemen... Burnia desente, alturan. Osa, onda 50 alturan inguruan baitare lortu atxeke. Kustutenagatikan. Ui. Iker, zematen ahoan? Minus berrondalaro gehi... behatzireun. Vale, hemen kobazula zoazio. Minus berrondalaro behatzireun. Bai. Xildo, porkulatzen. Zer dizut, ba? Kontu zibili, Pentsatu
Jarkorra baldin, bueno, nesko ja, mundua berra ber. Permadez, tibaldia fuera. Osea, Gari, ez alda nik kreatibo nahi hiletzen hauela este bromia. Egi, aurreko negerdozan, egi. Ostra, es que hoi oso nada, Oiz, hoi bizi guztiko egatuko izu, Hoi izan zan, Kreatibo ni, baina zertan egea. Asfixiatu datu. Osea... Seri jo? Baiz, eta egitatzeko la kreatibo nila. Ero initxian, zea... Zital, tío, echar lapurtu. Estáis en nivel. Ea, este es sekula Minecraft en ibili? Ah, amigo! Vale. Esto, irik izak emengo kutxau. Eskubiko klikin. Oidek. Da, hor... Ogilla ziok. Ikustek, ogilla. Bai. Vale, hartu, danak, iretzako, oidek. Horrekin janadek, vale? Hori, goziak ekin nian jateko. Eskubikoakin klikin da, janitezu. Ikustezu? Nola jaten nahi deseni? Vale. Bueno, aukeratu mietele la bestardo, Bai, aukeratezu eta janitezu, oida. Arrazoiakin moituta edo behatzi o txakuntak entokian. Vale. Minin diotele lau... Vale, bai, hori, jateko behintzat. Nola behintzat etxa hilko gozes. Vale. Importante. Eta zein berda, nasuna, Minecraft nasu bezala da kasu ibiltzia. Kasu konstroitzia, etxe bat lortu. Nasuna. Lo único, mengo, osea, baliara guzti hau, hemendikan kanpora eta berrezue eraikuntzak-itea. Ez todo esto era campo. Bai, baliara ontatikan kanpora. Joder, nahi montzela, hostia. Oe, galai ba. Isili baino tope. Errizka batean aurkitu dute. Inorresuna da, mendilla, hillo eta jetxi. Oi bai, kontuz hillo eta kontuz jetxi. Alturatik ere hori gabeto idana. Nik erriskan izarre. Txagarra. Babazu egur pixkat hartu edo gauzak hartu, hori. Bloke batzuk emango izkizut orain. Eraikitzeko, aldapan gora eta idana. Pausori. Oida, eta oe bat emate izut. Oe hortan, sasukoen oea jartzen bale mazu. Hartu, elegitu oea eta jarri. Ez, baina jarri, eskuiko klik. Minus berreun eta emai oso klik, gainean. Hor jarriko izu, ezin dezula loin, baina spam puntua hori dauko. Oitxe agonez. Betzete zuzai hortzen. Bai. Vale, oain. Nun baita juten baldin mazea eta ez eren horretik. Oiba, despanoko dute, mierda. Oia jarri eta oia eskubiko klikin. Hola, hiltzen baldin mazea, oi hortan jaioko zea. Zer bestela, honean hemen jaioko zea, bale? Zitan? Denak despano todo. Benetan? Bai. Joder, txauko guen dartxestik. Oan ja bai, galdu ebiak. Fenomenos. Nola izen ditxegat pola txarra joko montan, tío. Bueno, a ver, lasai. Nire faietu eta, Barronena ez zute endertxesta barron gordetzia. Eta ero berde zutenin, buelta hartzea. Mira, gozado. Ja, bai, baino. Sancholito. Pauzu bat eman ordu akatze aldi maiz. Hostia, bien zombie, beta. Bai, kontuz, Italco was slain by a zombie. Ezin hau ez da amnesia, Hostia, mondo. Ondo, zital, ondo, lasai, hola ikastek. Bai. Hostia, cabroie, Sí. Vale, batek Sancholito, Discordeko zeak jarriko du? De Sancholito eskatzen du. Bai, eskura daukate justo bidaliat. Vale, orentxe. Non esan da? Joder, ez. Vale, ba. Ezar. Vale. Vale, mendikan ingoetena da hau aplanatu. Jo, herri honetan diamanteak bai, baina nijan bila etorri naiz eta... Eta ezarra ez. Baratzen ez dago ezarra ez oraindik. Hemen kato bat hau. Hori katu zer da? Katu, izango. De hecho, creeperrak usatzen txu, así que... Oida, creeperran farmatzeko.
Bueno, a ver. Vamos al líos. Ya sé, coño. Bueno, o sea, Bueno, ni hemen alturatan nabil, Vale, lasai. Kaixo, Ondo zute zait? Bai, Bai. entzute zaizu. Perfecto. Bueno, niko gehi burnianak jute, gari. vale, perfecto. Ni ja hemen batzuk bilatu ditute bai, eta ja egin dut, zera. Kubo bate bai, baukat, patata erreak egin ditut, oain. Vale, Janari- niko gehi janari- asolan dakat, estak oso bat hartut eta... Vale, lasai. Tranqui. Ez, ingotena da hemen oain, granja primitibo bat egin, eta gero ja aldeanuak iraseko naiz, jarraian, osea que... Sortzi bide, Joder, sortzi le- bide. ezin nahi Bai. zen. Lehenengo aldiz ikusten dutela euskarazko servidore bat, Sortu onak o sortu dutenak, jode, oso ona, Baina ez dezu jolasa bera, euskeraz? Edo... Ez, komunitatea. Jolasa bera ere ez neuken ikusita, euskaraz. Katalanez bai dauket ikusita, baina euskaraz justo ez. Ja. Bai, oinala urte mordo bate bai izan genuen, eta gero utzi genuen bukatu intzan, eta bain lehen urtean hasi ginean berriz, eta bain ja aktualizazio berrian guaz. Vale. Hau, Ona, vale. game erauntxian eskutik handa, baina administralaren nagusi bezala suspekain dago. Gure herri Bai. komunistako alkate elegitua. Dirua jartzen duna gemerantxa da, así que nik hemen ez da. Urkullu. Maskari jerun bidu kaletik, hijo puta. Barkatu bino, eskatuko dute bihartekan aurrea bakoitzan eskinetan maskaria jarrita dutea. Ah, vale. Pasaporte COVID-an eberde zuen. Pasaporte COVID sartzeko bailarara. Spawn bailarara. Hori. Ai, ama. Eta esaten zuenez, baiaratik irten behar da eraikitzeko, ez? Bai, ideia da, bailara barruan, garita bile gaude, eta ingo ditugu pues, granjak eta rekursuak komunitariak, mundu guztian zait izango dienak, burdinan, garaja automatikoak eta gauza horiek. Eta hortikan aurrea, libre zazte, esploratzeko eta hori dena, hori nahi aina. Bapo. Bale, ni 5 minutotan etorriko naiz, atope jarriko naiz. Arki oso, no? Seguro. Atxalde guztia dago libre, oseke. Ondo. Oye, nire bueltako nahi dia ja granja guztia egin da, Bai, elitrak lortu egin, Elitrak lortu da. Dragoia hilda, 20 aldiz. Zein da dragoia hiltzeko topia? 20 uste dela? 20 zer? Osa, 20 aldiz posea respawneatu dragoia? Bai. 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 Nik ez, behin bakarrik anak. Hola, Teo. A ver, Teo. Nik ez dut inoiz akau. limitea bat zeon. Bueno, lasai, hori ekintza berezi baten akatuko dugu. Bete espata egiteko da akatzeko beste hori. Bai. Denetik aningo dugu, Infernura dena batea jungo geha, dragoi heltze ere bai, gero etxe lehiaketa bat ingo dugu, zarazinek etxe politena. Harri, espaunatu. Oipu gitarre gustatu zaio. Oiantan. Bai, eda. Eteo? Eta elitrake etxate zora berko... Haindiat. Zel... Jo, dehen da elitra topatzea lehen osaia aldema, imaginatu zerbitzari oso bat entzat. Ja, bai. Orduan jarriko dugu truken bat, badibidez, estak bat diamanteatik elitrak. Bai, holakon bat, bai. Eta diamante momentu batetik aurrea da gratis. Bai, horre. Baina, bueno, zerbait jarri inberda. Claro. Bai, eta gero bai, egongo da, elitrak aurrenenguak aldezun gertuena, baina gero igual, 15.000 aurrea jun berda, alakon bat. Osea, bestela, urrengoa usteko ere gaizki. Ja, vale. Iba, horremeste jende, aspaldi txala egon, Ja, ostras. Hostia, topei. Zaldi bete hausengo, zaldi jokas. Vale, puskatu zeitek, vale. Bai, horrenbeste ez da garai honenetan. Zeristen, Teo. Kontu, que te da, bez, zeizu ba. I, josa gitarra, ber, serenatzituken oso ze, itibal. Hoi da. Ez que, ikustea tor sufritzen. Amin lingua ez da egin. Errezak abeat. Bueno, izan dut mendize, ia. Au, pasita! Dio! Animo, motel! Oin ez dagote, oirik, bueno, hiltzen banaen, barrera zikadatik. No humus. Ozen leku da horrepatza. Garrantzitsua da, lasai jungia, Lasai jun eta denborakin, honena. Hoi bat hartu igual por ahí. Etxe batean. Batzaba. Eman hoi orduan.
bueno. Erli ezer, erli edizin bitxat. Ez jo, porque bate jota dena etorko zaizkizu. A ber, hegoaldea dagoen herrian, Baiaran, hegoaldea dagoen herrian, hor pare hortatik oso erreza da artetzeko. Zea dago. Bekerekari, haun txeritalan zer. Bati badezu, ez? Un txixik eta da, no. Honak atzen igual ardi batzuko. Mendio batzukola, jodareko bazulo batzuk flipantek. Bai, fijatu naizena da ekain, hemen bailera barruan animalik ez dakaula. Arrazoi. Baina, bueno, ekarri berko dugu. Bai, soka aiteko arilla berdeu, ez? Guazen, a ber. Arilla eta slima berko litzake, Arilla eta slima. Nik esperientziagatikan etorriko dira aldeano zea horiek, ibiltari horiek. Bai, ia gainin tortzen dena. Oitako bat hil eta hobeto lortuko dugu soka, arresiago lortuko dugu soka, hola. Ze bioma da. Vale. A ber, oin, kobatan errezago da slime txankak topatzea, eta slimeak. Zer nola aina hundia dian, sartzezea eta nahiko errez topatzea. Ja. Bai, hori lehenko dugu. Jan hori beno, Nire bai. Vale. Granjite txiki bat jagin diat hemen janari jakin, da ja hasiko nauk atope, produzio aiten. Earki. Bentsa jana eukitzea aldea, ez? Bai, ni burdinak ni joa, Vale, perfecto, bai. Ikusiek... Bailarako mendikate guztia... Zea, rekorritzen. Patata festengo jat. Ego zegora, teo. Ez, elurrein problema dutzen nahi nago. Ibakatia jantzi, Vietnameko flashbackak. Oidek. A ber, elurrana da, ez dakinantza troleada bat hasieran, kristona. Hemendia bazoaz eta... Eta nola bereizten zute zein den... Ja. Ruko bat dago, eta da, elur blokeak gainean baldin mauke kapa txiki bat... Ez da horbilurez. Saltatu lehizketzu horren gainea. Ni palik nahi nago da libratzen, orkulo. Vale, lurpila basekat, egurrare hementxe, vale, ja, arbolak hasituke bai. Vale, ingo jatena dek, zulo bat eta bi aldean ekarri. Ez que ez dakit non nagon, bailaran barruk aldean o kanpok aldean. Bueno. Vale, Minimaparen moda instalatu beharko duzu. Bai, instalatu da, bale, eski, kanpok aldean, no? Kampuan, no? Kampuan nago, ia. Goazen egitera hemen zulotxo bat ingoet, tita baten. Ja, inventaria mierda inda, ja. Ja. Ui, beloki. Ixotzen nahi nago Iker, lasten nago goxen. Nire bai. Basuran gai egin ginen. Apa, ane berri eskerrik asko jarraitzagatik angen berontxean kanala. Arki. Eskerrik asko, baina Prima ez gastatu gen berontxean, Oida, hemen ez. Hobe kanal pertsonaletan, gero... Bai, hori da. Ze gen berontxeak ez dauka aktibatuta, osea... Oida. Orduan, alperrikako zeak ez egin, baspare. Bueno, Prima eta hondik handa gutxi ordein du, vamos. Oida. Ni gora, nau, teo. Aiatzen nahi nago. Bueno, Gari, ni ja presnao elur peloten borroka azteko, Nere kontra ez dago ezein nik. Zauzkiat bat, bi, iru. Ostras, me altura pixka bat do. Vale, a ber, aurrenengo, usteet errekorra bat dituko jatela, Baina, bueno. A ber, aldeanos, torri honea. Venga, ez izan kikildu, torri honea. Aia una hogei, Iker. Estoy gustan. Venga, sartu barkuan. Lauto ontortza hau da gardia. Sartu barkuan! Oideke. Venga, bazen. Bueno, lehenengo esklabua, bazen torrek.
Ba, lau tontor daudela, Korna, esan, forez. Minuseun da iru, 604. Minusen da, iro. Hain konturatu naz txata, kenduta, oza, enakala... Galdin gea guziz. Oza, itzein dako guzti ez dieten antzun. Bueno, lasai. Garri berro... Si ez zitalde bai hor dago... Ni, akatzen dut nago. Ezin, borrezak ez zanola. Ufa... No! Buah, te muerto. A ver, torri aldeano. Torri gazte. Holak egin, errezeta liburua begirat. Torri nea, barkoa, hoi deketa. Vale. Eske kobazuloak dia oso desberdinak, oza oso guai daude, baina dia oso desberdinak. Bai, ez dokate zer ikustekorik. Bueno, agur aldeano jauna. Pum. Vale, venga. Lehenengo herritarra bere askatasuna ja kendu jau. Hori. Oia, milaka gehiago. Gora kapitalismo salvajea. Ez esan zuti bat, minuseun. Neure urreatzen nahi nauk. Irean hau erretzaiat. Eguntza azkerreko mendian, izin diskuita Bai, izin egek. Bala, Discorda pasako dutxatetikan. Jagari beto. Labea jarriko. Jagari pasako etzo, bestela. Kabo. Hor dakazute, bale? Sartu nahi dunak. Bigarren herritarrare bai. Da, inu naho aikar. Jo, eske koba batzuk... Iritsi goba, milita, ezkerrekoa eta eskubiko arteko baiera hortan nago. Bailaran nago hain. Bai, beran. Bale, geldiu bailaran. Eske palma ega, fijo. Eske kobazula hauek oso vertikalak dira, Ja, batzutan ez da ikusten fondoa ze... Zerbitzariak ez du kargatzen. Ja. Ez dakitzen bat txunkeko muga daukagun. Osa zenbate... Hijo marroqueteo. Tzi edo. Vale. Baina bat zona hontan ego, jat. Baina, zentzu eduke? Zer lurrez beteta bali magare? Bai, hila zai. Ni bestela igual zure ingurun, baina pena, no? Nahi gena, baina mentalizatzen, onlan, visualizatzen eguna kistona izango. Buruan dakazuna funtzionatzen badu. Exactamente. Vale, bi aldeano ya listos eskate. Juhu, aurrengo grinderra ingo jau, baina etxan horretxuz. Vale, baina... Segur korrentatik gan? Ez. A ver... hendik ezin dut login. Hauntzein argi bili garrazio, ego? Bai, putze dizue. Vale. Ostras, hauntza, justo esan eta azaldu. Maizko biostio, kiston zahata graziozu etxik. Keba, airetik emotako nau da... Ai... Vale. Oide, korrika, arrano pola... Nederra iritsi gabe eta ja bi stack de nederrak ditut. Bai, nire bai. Gauena egiten ez da, edo zer? Zer zital? Gauena bola egiten ez da, edo zer? Bai, bantxe ingo hilo, lasai. Ya está, lotan. Ba, palma, behat, jateo batik. Irin zara? Ez, untxa, laizta. Vale, listo, egunez berriz.
Tibalt, Ja. gero inda gero zea, etxea ze base inda gero abixau, galdu koordenadak eta kitxo. Hala, ondo ziok. Es que... Zata gorra ide, teklau egin. Bai, seguro que. Iepa, hemen txena berriz. Kaixo. Opa. Zondo. Galdera bat, ez dut gogoratzen, ikusiet mapa eta teatzeko ze instala behar zen. Pasadugu Discordetikan pakete bat, zip bat, Vale. zip batian, eta hor daude zeak, mod ezberdinak. Hoien artian dago pues, Optifine moduko bat, eta tartean bai dago, zea. Bai, maparena. Osa, bidira bat da mapa txikia agertzeko horre goian eskerretan, eta gero bestea mapa zabaltzeko. Esplikaute zaude nola instalau da hori, ni anakleto xamarra nahuta. Bueno, errexada, Korreka egin zaten zu arkakuso. Osa, zera, Fabric installer hau. Hoi da, Fabric installer da, zea, Forge o... Vale, bai. Moduko bat, desberdina, azkeneko bertsioetan hobeto omen dijoa, eta gero modak daude. Hori da, gero bestea da besterik gabe mod karpetan ustea, fitxategi guztiak eta listo. Vale. Osa, que fitxategia jeitsi eta horren karpetan marrun sartu da ez da, ez? Hori da. Osa, fabrikena da .exe bat, orduan instalatzen da errax eta gero bestea horrutzi eta listo. Vale. Gero gare ba. Venga, bai, gero arte Iker. Gero arte. Earki ni hitz egiten eta mikrofonoa itzadutan hau behar. Galdetzeko bingen, xaderra sartu dituzu zehar den? Bai. Vale, perfecto. Bueno, xaderrak kargatzeko moda, gero xaderrak aparte. Vale, lehen osan dut eta, baina muteatuta neon da. Streamerrantzat zuzeneko aiteko lasai zuzen zerbitzariana. Hau da, noizean behin igual engo dugu eventun bat gemerauntzen kanaleti, baina bestela. Hoi da. Nik ingo jase, oza. Nire bai. Zala, baimenik eta ez dago ezut eskatu, garri. Hoi da, nik nire dikande segurazkingo dute. Gemerantzia beti komunitatearen alde dagota. Propaganda zuen. Gari hilingonaz, erortz, izoztingonaz. Nunao? Ai ama. Baina, nunao? Eskiz, mendia. Euskalitetuak, aseizkiak korneadak. Zea ilaizketzu, suspekain, pikoak gine ilaizketzu, eta blokeak aportzen dira. Bai. Bai. Ostras, ja baino. Ezkarra merda. Ja. Ufa, ala. Hiru behotz eta herritan gelditu naz. Bueno, lasai hartu, eh? Ez que, stack bat burdin dakat gainean, osea. Oi, vale, esa korneadak? Ez, jazta. Vale. Nire olako zuzek ez, Buah, pues ez Berrein berda. Asirako baiaratik inberdia, ja, tunelak ertetzeko, ze... Bai. Ingoituko, ontxe. Bai, ontxe jongo naiz ni, neurea bukatzen nahi naiz? Gari, arkakusok lehen osaten zuna, korrika egin berdugun, ze, abesten nahi zinela. Korrika egin. Korrika. Lehen ez da izi abesten, korrikako abesti bat aizinela abesten. Bai, ingo deu. Oire tokatzea. Oindik anez, baina tokatzekoa. Gaina, zu bazen den, ez? Bai. Vale. Bai. Ingo deu, lasai. Atente hon da, listo. Horrekin jakingo zuen. Bai, dekazue bideo hortik YouTubeen aurreko korrikakoa. Bai. Eta da honeiko txukun, ze dago 360 gradutan, 360 izulo batera itxeiteatik. Grabatuta eta nahiko polita. Bai, egia esan, bai, oso dotore dago, bai. Vale, a ver. Vale, kristalik gabe taiteko gaizki. Berdet. Kubo bat, eta... Berriz izozten nahi naz. Baina, joe. Baina, gazte! Zertan egea? Ara. Jazta. Vale. Ur infinituan rekursoa jarriko hemen onduan, bale? Ekain? Bikain. Nahiz moduan. Bai, ura, mentxa gatura, bale. Vale, hemen...
Gari, falta zait, burdinana bat, estak osua eramateko. Ah, jo, latza. Eta inaz arriskatzen hiltzea, porque ez dut bueltatu nahi, estaka osua izan gabe. Ja. Toka matenterako. Ah, bueno, esan benezun, endertxeta jarri eta listo, baina ez, porque gaur gelituka. Así que esperki ya. Non zauzien edo? Hemen. Hostia, nahi. Me cago en la puta. Ah, por cierto, Zital eta Beranduxio sartu zaztenak, dakazute opari bat gaur sartzeagatikan, eta da kaja bat zuek bakarra sartu posilo zaztena. Kaja kuantiko bat. Hoi da. Bale, eta hori ze hasieran azaltzen dian horieko? Ender chest bat. Osa ez da hasieran azaltzen, da opari bezala gaur sartu denai, pues emango jogu. Batez ere da, zuek zuen errekurso baliagarrianak kutxa hortan sartzeko eta ja eguneko una aseguratzen zazte inorrek ezin dizutela laportu. Vale. Bueno. Zital, txaketa bat jantzi edo... Ba, izo ze. Beroki hartu. Bale, motak eta instalatzen ditutenen. Bai. Esango, a ber, kaxan alola iten Bai, da azkenean, nik emango izuet kutxa eta espaunea etortzen baldin bazazte edo urbiltzen bazazte, o bestela ni muituko nazuen gana, teleportatuko nazuen gana eta momentu batean junta vuelta bat ingo dut. Nik duda bat, eske, principiante... Bota. Osa, bain, ja, motak eta jarritutela, servidora sartzeko fabrika hau erabili barra hauket, o aplikazio normala? Ez da kasu sartan, Vale. Osa, natesan, fabrik hori da, gehien bat da texturpak daga, ikusteko da, besteik gabe. Vale. Zerbitzaria sartzeko izan behar da, zea berdina izatea. Hoi da, sartu bertzea zuk aukeratzen zunean ze bertsiotan, hasieran, launcherran, elegitu bertzu... Bat hemen sortzi. Hoi da, bueno, fabrikek sortu dizun beste propioa. Hori da, bat hemen sortu... Fabrik ez dakizte ikoniko du. Hori da. Eta gero, shaderrak instalatu dituzu, gomendatzen deu shaderrak inibiltzeko ordenailu minimumki potentea izatea. Bai. Gutxenez txartel grafikoa eukitzea ordenailuak. Eta hori aktibatu hor da jolazen opzio barrutatik. Asko zobeto ikusten da Minecraft. Bizartu gotxea shaderrak, grafika potolaza baten. Zer jarrezo? 3070. Bai, Jode. Joño, tarrapatu zu, Ende gibel bat saldu, hori batzeko. Ba, hola oso, Beste gutxurune ondo, bategaz bakarrik ondo. Ogi asko saldu de gordun, Bai. Batzuk bai. Ez, baina ba neiko morun, ordenadora dana 1600. Ondo. Neiko morun, asuntu daun bezala. Bai, grafikak eta ze prezio haukien hoen. Horiek. Tori hartu. Hemen azpilan. Tori gari. Bialdean, bale? Pelea. Ba, txoen, Bale, nini joa spawneko baiara zeitea. Nesangot, tunela jaiten aztea. Nik alotu tirasko birina, Bale, hemen ikusek arpola pila balan dontu izkitela, ez? Opa. Nik bukatu izkite, Zital... Norbait badao baiaran... Zital torri spawneko baiaran? Hola, bai, Zitalko... Txoin, zehan ditut, hango erdi-erdikoan spawnean emango izkizut. Altuera... Zumidu izan zu? Larotan. Toz, honea, torri. Zer hartu midule izan zu hortik, kutxetik edo? Ez, kutxa hontatik, hemen dikan. Osa, neretikan. Vale. Sancholito... Emango izut bat, Bai. Hortxeak azu. Vale. Kontutan hartu, jartzen baldin bazu lurrian, ezingo zula puskatu... ezingo zula hartu eskuakin. Berko zu Silk Touch enkantamentoa dakan, piko bat. Orduan momentuz, jartzen zuen lekuan hor geldituko da. Galtzen baldin bazu da lo que sea, esan lasai. Eta emango izugu beste bat. Vale. Eta por cierto, skin bastante guaia, kaso. Ez, oaintxe ez gogoratzen nondik lortu non, ez... Ja, eske gaina da, skin berritakoa, oza, tekstura ez dela dakana, oza... Epa... Pikoak ez dela dituna. Guai dao. Ba, mila esker. Dola asko urtek, onzakin nondik katean non. Arki, bueno, animo, ondo pasa. Zital, zure gana, nijoa. Emango izut, kaja bat, berezia, bale? Vale.
ez jarri lurrian, oandikan. Esplikatzizun nola funtzionatzen duen. Hoi lurrian jartzen zunean, da, kofre bat bezala, bino, barruan dauna zuk bakarra ikusten zu. Horren arazoa da, zuk etxi egiten zuen lekuan, orduan jarri. Jartzen zuen lekutikan ezin delako kendu gero, bale? Así que jaso eta listo. Nik ez dut etxeik. Ba, nik ez dara, guk... Nila sentauta, hemen, spawnan inguru antzeko tokia. Ozital, nabali mazu, hemen spawnean gurekin inetxia, Bai, lasai. Tipa sartua zerbitzean da, normala alda ipini du. Billy G. Argazki bat. Ez dakit, normala no ez. Agian bai. Ja, ez duzu normala ematen behintzatez, zurretan ateratzea... Spawnetik atea norbaitek aurkitu herrixa bat ola? Bai, nola herrixa bat, bai. Dexente daude, Bai, asko zaude. Ez que... Eka ikustu zaik ez kartela? Bai, irakurtzen egiten. Igual pasa Pare bat abiko zeitu. Ai, bire, mendikan ikusten dira. Bai, hor, albomaten da. Bat dago, ez? Bi amertu, Vale. Oen ja granja preparatzen hasiko naiz, eta ja a procrear hijos pal capitalismo. Hoi da. Kobrak balio du fundamentuzko zerretetarako, zati pila bat dago. Ez du zertako... Zertako balio, katalejo iteko eta jazta. Katalejo bat... Eta ni hemen hartu. Eta tximist, trumoia... Bai, ez que ditugu bat, lau bost, 6 stack ditugu, ja. Utilidadea eman behar ziote, baina nola zeatea zen, gauza urdin, bitxorra urdin raroi, pues... Ja, hoi da. Zelotea? Baina oso utila esan izango ere, ez, botoiak ola random sakatzeko. Ja, oire, pues bueno... Ez dakit, posiblez duten beste zerbait. Kobra ondo legoke zerbait restonan inguruan egitean, nola kobra elektrizitatean zate ibiltzen da. Bai, tximistan pararraios bat indateke. Bai. Bino, klaro. Ja, hori bakarri baldima da. Ja, pararraiosakin tentzuna da... Ez dakit, eske... Tximistak erakarri, igual creeper elektrikoa lortzeko, eske creeper elektriko bat ez da... Osa, da postureako gehiago, ez da... Creeper elektriko bat ez da gauza du, creeper elektrikoan nahi nire etxea apurtzeko, vamos. Bueno, apurtzeko edo igual ez egiteko, nik ez... Burutzeko. Estanteria, osa, kristalan jarri eta izena jarri eta maskota ez dela ukiteko. Hortako gai dago, bino, karo, hortako bakarrikan, pues, ez dakit. Material berri bat sortzia, ba... Hortako zea tridentia, utilidade gehiago azka baina... Pues bai. Bai. Vale... Hemen tezkat... Zital, esate dute txatetik oso sexy zaudela, Sexy non. Ez, zure eskina. Osa, imaginatzen zure... Defektuzkoa da, de hecho. Ez dut ikusten. Nahi. F5, 2 aldiz. Java bertxioan zaude zital? Bai. Mendakat zona perfektoa, nire pagoetako baserri egiteko. Balzio dagoela da, bada espada hori hartu dut. Bai, auto. Eta, koordenada gordeko ditut, eta aldea baten bilara. Koordenadak edo, bueno, claro, mapa... Ez. Ni mapa gabe, ala vieja usantza. Bai, eske nire normalien mapa gabe biltzen az, Baina, bueno. Zea, gero Minecrafteko karpetan sartu, screenshota behirau, bai, ni beti ole bilizan dunaz. Bate matei creeper alertu zako? Nei. Bai. Den koordenadetan zaude. Ostia, nao, justu zeure gainean o azpian. Zure azpian nahi naiz tunela egiten, zea. Bai, nire azpian zaude, bai. Nire rekurtsoa bilatzen egin az. Azaude, zeiten, tunela... juntatzeko, kanpo aldeakin. Arki. Ba, nina hemen saltxan, bai. Oso gertu entzun dut esplosio bat, apetzatzen etxan, bala, hostia. Bai. Gertatzea.
ur infinitu egin berdet. Mantxingoet, momentu baten. Jo, hainuk esango hainbeste jende biliko ginen ikan, Ez. Arki. Bai, espero irautea. Bai. Normalean izatea lehenengo guna, da gero ja, bakoitza bere bolara, 2 pertsona, 3 kopikoak. Jo, nik beste zerbitzarian askotan bakarrikan eto nintzen, Ja, nire lagunare bai, gu bakarrik jolaste ginen. Gure basean, hor kastillo raro baten. Minecraft azkenin joku tipo hori, ez? Biziatzea ikera harri egun batzu, da gero ja... Bai. Urtean 5 hilabetean behin 2 asteko bizioa, da gero... Astu. Ark izan bezala, ez, bingen. Jo, Bolara baten egunean igual 15 ordu. Eta ja gero bukatzen zenun errein da. Ez que bizioiek ez ziren normalak egin. Nei gehien pasa zaitoi rustekin. Ja, rustekin nik eukin un bolada fuertea jozian. Erosi gabonetan, 200 ordu ibili hilabete baten, da esan, jazta. Hostia. Eta nire Madrileko lagunak egunero ibiltzea, Gabonetatik astian, asko. Ez aukiko ditu, 2000 ordu da. Joko bakarrenetakoan 1000 ordutik gora eskaten egual Minecraft. Ba, nik Minecraft izango da bakarra, 1000-tikan pasan nazena. 2013-tik eukita, pues, zehose jolastu behar izango naiz. A ber, ba. Ja, hor ezin da ikusi, zenbat ibili Ja, hoi da txarra, bestela? Nik nahi dut ez jakin, zenbat ibili. Bai, bestela igual gogoa jute zait. Jana bezala, ez? Steamekoa jartzizuna. Bai. Zebagat gaztatuta gazuen da. Nire lagunak hor. Bueno, baina prezioarik izatik eta iten baduzu, postu ere egiten zara, ondo aprobetxatu duzula eta... Baitare, honbaikara. Nei pasa zaiten gauza itxarrena, rustea sartu da 12 euroko kofrea tokau zitzaiten, da saldu beharrean ireki nun. Da 2 euroko objektua tokau zitzaiten, da esan, no... Vale, a ber. Ai, ama. Basen pentsatera. Zombi zein egidek. Bai. Bertxio hontan oso errexan da diamanteak aurkitzea. Ba, nik ez dut, da rapatu mondikan, Eta aina ez dezu inbertu meli. Hau da, koa jazun bakarrik eta jazta. Hori da, edo... Benetan? Eta nik gehien bat aurkitzeten tokia zeizatea, urazpiko minetan. Bai. Hombre, bueno, alturare bai behitu gartzu, ze alturatan zaben. Osa, azaltzen dira hola azalean, bino... Zeako alturan, igual. Nik uste, bertxionen gauza... Bi gauza txar bertxionena dira, dipsleita eta ondoratzen zean elurra. Bai. Puta, me cago en la puta. Hor da erantzuna! Hor daz. Hor da erantzuna. Bate mandako eta atakaten. Ez dakit ze koño esan da. Diamantea, eske, buf. Tunela inda gaina, Ona. Ahí va, tío! Ahí, suena de que... Ahí va, Dios. ¡Hola, hola, hola! Bale, bat, kanpora aldera lehenengo tunela irekita da hori. Harrigarrien aite zaitena da, ikordena da, 128 bloke igo beharrean inditue, 64 jetxi eta 64 igo. Bai. Eta hon minus 64 enotea zait, raro eta zait. Arku bat, apurtezina bat. Nola minus 64. Bai, altura minus 64. Hoi da, minimoa minus 64 da. Vale. Gari, nila full burdina ni joa, Vale, lasai, Eta baindikan bi estak gehatzen dira, así que zure badakazu aukera. Vale, lasai, ni hemen naiz gauzak granjantzako eta rekursoan zainao, biltzeko. Ongi. Koño! A ber, Buah, eske hemen diamante baten bardu, Ni hau harrigarri egite zait. Mina hauek zabalak.
batek, kasualidade batez, outpost bat bilatzen bali madu, koordenadak apuntatu, bale? Bai. Gero, rai granja egiteko berdituguta. Bai, da, endeko portala da ere bai. Bai, Eta ez apuntau gaizki, ze nik lehenko zerbitzarian gaizki apuntau non. 1000, oza, minus 1000 jarri garren, 1000 minus 2000 jarri nun, nolako zoze. Bai. Buelta oso emate, ongi. Bai. Gauz bat, kaxa, bandia zuten kaxa hau nahi gabe jarri indet, toki bat. Justo, buelta honaiz jokura, da eskubiko botu egin bandia. Ez que gehiago, tío, ez que hau ezin dut. Vale, emango ez dut este bat, Non zaude, Estela utzi, Spawnea urbiltzen baldin bazea, oso bertan nago. Bertan nago. Ah, vale. A ber, tunela dago, zean, Elizan parean dago. Hortik aurrea, eki aldera artetzeko. Hortik, tunel bat dago lateatzeko, me cago en Dios. Bai, ontsa egin dut, Vale. Ez que nire laguna eta ni 5 aldiz hilge ateatzen. Ez, ontsa egin dut. Zeba egitea, kosta egiten dala elurretatik ateatzea. Bai, elurra da. Puta. Kofri mintzot eta berengan nire eta desagartu inzot. Koño, bihotz bat. Kofria, zita, nahiz beste bat? Ez zetako, berengan nire mintzot eta galutzeot. Bueno, asentatzen zeanean eskatu eta listo, no? Oida. Vale, venga, idek. Ole, pixkana. Bueno, hau nik bate hor. Vale. Arkua, mentxe, pum. Hau beteta dago, Baina, bihar klasea bukau da, izango bi aste Minecraft gamerauntxia egunero. Baina deskansatu pixkat, oza, obsesionatu gabe. Ez, ezin da loen. Tabakoan kajetilla eta mesela. Oida. Nei igual ezin da ze kontrolau, Nei... Rustekin pasatza egiten da, ja joko guztiekin pasatzen. Instalatu dugu plugin bat, eta da, 12 ordu segidan ez baldin bazea konektatzen, baneatu iten da. Bihar denak baneatuta. Bai da, bihar dana baneatuta. Zera, 12 ordu segidan. Ez de broma, de broma. Bai, ez que bestela, batzen naiz, Gan Infernu datzezan hor 24 ordu FK da, hola. Esaten nun, justo kontrakoa esaten nun, oza, ez baldin bazea ibiltzen... 12 ordu jolastu gabe. Ez baldin bazea ibiltzen, baneatuta. Vale. Ni ateritzan AFK, zea, burnilla eta iteko eta jana, bai. Bai. Ze granja txikia esan darun denbora bertun. Baina, guen niko deun granja berri hontan, egurra. Ez que, sartzen nintzen da beti, Gar Infernu online, ja, nire lagunen broma, sartu gal goizeko irutan da, baietz Gar Infernu egon. Noski AFK, totalmente. Idatzita, kaixo da, nada. Vale, AFK da. Bai, ni granja sartzen nintzen da, venga. Gaina, neskan urreskua, burnillana, eta zuaitzak mozten ditun batzutan. Bai, oain dela bi egun sartu nintzen da, nire lagumaten nahi gabe behiana apurtu zuen da, nik nahi gabe arrautzan gainean jarri nintzen urrezkoan. Vale, lasai, ez da eser gertatzen. Bueno, ja ez da eser gertatzen, ez dago. Ez hori da. A ber, mapa hori nahi dunantza deskargatzeko jarriko dugu. Bai. Nahi bau bere offline hori ditzea. Bai, bueno, eta egon, oraintxe bertan martxan dago. IPA ezakizuelako, baina bestela hor dago. MC gaimerauntxia 0.1, gaimerauntxia alfa.1. Vale, spawnerra ikusi, suspe? Bai. Onduan. Bertan dago, bet, oza, dago herrian azpian. Esperentzian basiko aiteko balio zigu. Zerrena da? Spawnerra? Zombiak. Piskat kaka, bai. Eskeletoa nada honena. Bai. Justo guri ondo etortze zaigu zerbitzari hau, zera, ja 5 egun hogin doazen esaten, norbaite joste hau bere etxean, no seke... Osa, 1.16 baino gehiago nahi hau genuen bat 18 ja. Bueno, deseadme suerte. Animo! Vale, ondo hartzen dik, 18. 18
Bai, 17 erabaki genuen saltatzea eta itxoita 18ra. Bai, hobeto, 17, roña... Ez que ezekan ezer. Aber, esan genuen, 18an hainbeste aldatua jolasa mendiak eta kobazuloatik da, merezizun. Bai. Hasiera berri bat. Jaipa. Ba, ez da, ikusi da funtzionatu dula jaipan ze horrek, Gaina justo, Osea, hainbe, itxoen erasi da nik idatzi, pum. Zerbitzaria bat puntu hemen sortzea pasatzea ondongo, zan, no seke. Bai, momentu. Da, 2 ordu lehenu tuita. Galdu ginez. Aurreko hastian erabaki ginen guztia, gestillo guztia, eta egon da suspekain eta bingen ibilidia mundua sortzen, eta aritzen onda beratzen plonginak, eta hori dana. Investigatzen jardun geha, ze zit, Damianekin batea, eta... Bai, azkenian... Zira da den aukeratuta da, ez da random izan. Ez, nahi eta elegitu ginen, zen egin ginen zerbait berezia izatea, entrada bea, ja. Espauna, ja, kalaro, bai. Bai, karo, bai, ni bai, jo, kasualidadea, espauna polita. Claro. Ja, eta gaina gero mapa kargatu indugu aurretikan. Bestela, aurreko zerbitzarian ingenuna izan zen, momentuan generatzen hasi, eta karo, zerbitzarian hasierako momentuan kriston lag pila zean. Bai, ibili ala sortu iten zala. Oain ez, oain mapat ja sortuta dago, soi kargatu egin behar dezu. Zerbitzaria bialde egiten dizuna. Orduan, horrek asko mejoratzen du. Bai, esperientzia. Bai, dana mejoratzik. Bai. Ni bat, eske lehengoko zerbitzaren lehengo egunak horrorosos, Ba, gaina nik nahi eta 2005 nahi junitzen, nahi eta kargatzeko, sakaina emateko. Bai, ni... zuzeniko eroritzen pare bat aldiz eta... Kontura gabe 2000 jo nintzen hola, eta... Reindizia bintzan zerbitzari. Pues egia esan, gaude, oza, aurtengo hasieran jende gehiago gaude aurrekoan bino. Eta asko zoto dio, joan. Bai, sorry, kargatu gatikan, eta uste baita ere aldatu dela nun hosteatzen duen, ez? Bai, makina handiagoa da orain. Bai. Igual horrek zer ikusi bat badauka. Bueno, dudik gabe, zer ikusi da dauka. Arritze zean, hemen, nola, gaizki jutea no seke da, gero, nire lagun batek edo hoste hau, hola, nire ordenaioan berdinak gana, no seke da, perfecto. Tipo, sortu terrenoa da, perfecto jun. Ja, bai. Bai, eske, zuk pentsa dio ezaren zerbitzari honek 4 gigarran bakarri ditu. Bai, behar, 4 giga jartzen zituen. Bai, maizan, eta dio ez da aurrekoak zeuzkan bi bakar. Baina CPU-a, asko. Vamos! CPU hona eukiko zuen, honek 2 nukleoko... Bai, claro, eske, osea... Konpartitua azkenean. Ryzen bost bat akabo, osea. Vamos! Osea, oian bat aurkidot. Ona. Hala, jazta. Ja hartu ez behar nuen guztia. Bambu, jazta. Kio 00 bambun bat uste mali mazue, alde zuen nian? A ber, kordena pasatzen du estela, Vale, perfecto. Por cierto, baita izango zen aria lortzea bambuakin zeaiteko, scaffoldinga. Ez da euskiraz nola izan. Aldamioa, azken fin. Misua, toda la vida. Aldamiu, bai. Aldamioa, bergan. Hortzinen ez ital? Etxekin duen itxoke non txartan, ai dios. Vale. Bukaera iritsi nau, kobasulo bat bilatu eta kobasulo sarroitako bat, itxusi hoitako bat, etxekakela eserrez. Bidia bakarrik, que triste! Bueno, Gari, eta guk espawnian zindakagu lehenbiziko proiektua? Ni zein, eziten, janaria eta biltzen nahi naiz, da horrengo gauzen gotena da, aldean nuan grinderra. Vale, eta, vale, zer rekurtso eta horrekin bateak geho, aldean nuan, trading hola. Vale, errekurtso ikan falta da edo, laguntzeko hortan?
faltako zan, bueno, lurra badauka, kristala, baina, bueno, hendik ez daka horren lurrak iningo deu eta gero aldatuko deu. Printzipioz, berdetena da patatak eta olako gauzak, baina, bueno, jarritu, landatu ditut, orduan zain nago azteko eta hori dana. Vale. Aurrenengo zea horiteko behintzat. Baina bai, eremu bat, berdetena da, eremu bat hautatu, nun ingo deun zea, erabaki, eta granja nola esango horatu berdet, eta listo. Ja. Sortzi bider sortzikoekin nahikoa da, ez? Oiak berritugu, oza, berdeu... Bai. Arilla edo bestela, zera, ardik. Hori bai. Ari gutxi dakau eta oiak. Oi berritugu, 6 oe berritugu. Iteko. Vale, bena. A ver, oain nere etxea, eski por culota juna, ez me cago en Dios. Ez que sartu mina baten da munduan beste puntuan atea. Bai, ala izate. Bueno, hor dazkazu koordenadak, nahi beze... Ikusi, perfecto. Eskerrik asko. Vale, beste kutsa bat ingo dut, bale? Bai. Bueno, dazkagola, geho ordenatuko ditugu, baina, bueno, gutxo bera, aurreneko zea hontan, bintzat. A ver, etxen, nire koordenadak, a ver, Windows Shift R, Windows R. Baina orduan diamanti nuntzaudek? Ba, ez dakit, bino... Guatan jun. Amasei dala, amalautik minus irurota laura. Amaseitik minus irurota laura. Vale. Eta gehien, da honena uste dala berreita amabitik berreita amalaura hola cosa. Osa, minus berreita amabitik minus berreita laura. Vale, pues orduan bera jomunaz. Vale, a ver. Aia, mina zabaleta no hain, nik lau diamante aurkitu dut 10 minutuan. Eta bereze nitu nahi diamantea, bereze zurrak nahi nitun. Zeba, konkreto berdet. Txuria. Konkreto da sementua, kasu honetan? Bai, hormigoia. Ez que da, hori da, hormigoia ero sementua. Ez da berdina, ez? Hormigoia da. Vale. Ergin ditezan... Jo, esango dut. Ondarra eta zer egin? Ezean. Clay, zer eze? Clay da, klera. Ez, ondarra baino zea berdezko, ez? Beste, ondarra... Ondarra eta graba, ez da nola graba. Ez dago klera? Legarra. Legar. Hori ba, horrekin, legarrakin. Nire, ez que nire... Oinarrizko bakarrak ezagutzen dut. Grabiei bazan garaia zea mateko. Erabilpena, ze flinta lortzeko bagarrik. Aspaldi eman zeoten, bat punto amabian hola, Baina bat punto amabian jolaztezan kike. Apa lantxerra hartxaldean. Nik atena alfan, eta oso gutxo jolaztu. Ni jolaztu nuen bat punto irudita lau, oza bat punto 6.lau. Gero, tarda nuen urte bete aktualizatzen bat punto saspi.amarrea, zeba, nekin nula aktualizau gratis. Pero, pues, gamera ontxera sartu nintzen lehenko zerbitzaria, basikamente. Nere lehen guzuak esan ziala. Ez dala, ez da ibiltzen baino, bueno. Ibiltzen hasi nintzela ez naiz gogoratu egiten. Urte asko, Ibiltzen nintzen baino, tipo, Iruña da hoize honean. 2010 izan zen. Ez baina ez zerbitzearen, Minecraften lehen gondiz. Minecraft no ez izan. 2010, 2010. Behatzik. Nik amarrian ez dakit erosin eban alfanero, lako zen. Vale, a ver. Euskal kontos baten. Nik Alex el Capo batik erosin. Nik bai? Haren bideoakin... Nik... Templo de no sé qué. Mapa bat parkurra nada esan nuen. Guai dago joko hau. Amai esan nuen. Ama! Hola entzere eskatu hau. Hau pestaño... Gari, ya tope jarri za, Jokoa portuguesez... Zeba? Arropakin. Bai, hain naiz, pixka... Jokoa portuguesez jartzea izan da inoizin deten gauzekonea. Andaluz ez beba deo. Gari, Inferno conquistó a proeza... Pato ya nota. Bai. Tonto ikasi nok. Bai.
Ni oendala 3 aste horitzan Portugalen karateko klase bat ematen, así que... Bitxo. Obrigado! Nere lagunekin klasean nola brometan nola portuguesez hitz egiteko. ¿Qué estoy diciendo, ah? No sé qué, habla. Ona, humori importante izatek. Irakasle portuguesez hitz egiten. Baina, portuguesez edo acento portuguesarekin. Ostras. Portuguesez da acento portuguesakin ere bai. Zer gertatu da, Kai? Norbaitek amatista zatiak behar ditu. Tio! Osa, biatu zu, geoda bat. Bai. Ona. Eta nahi gabe bloke bat puskatu. Osa, generatzen duten blokeitako bat. Vale, esto, Aritz, nun puskatu ezula esan dezu? Eliza topat herria bakik, Eliza Bai, duna. hor ondoan nitxak, bai. Bibiei zehiu eta ikusiok, zehatziok, arko bat arreiekin inda eta argile. Vale, ikusi, vale, listo, perfecto, bai. Oide, vale. Ez, ardillak eta animaliak ekartzeko leku bidea berritezik, Perfecto, ona, eskerrik asko Aritz. Nire laguna FK eta nire hogei burniek hartitu, me cago en Dios. Oide, laguna euki. Que... Vale, a ver. Bueno, Ekain, oantxe etorriko nau, vale? Aventura bilatzen txak. Bai, sei, ni... Hobbitak bezala, aurrenengo paso emango jat, atako nau komarkatik eta Mordorren bugago jat. Oida. Bai. Buelta ingeo, Vale. Kursoria, nola kentzet kursoria pantaiatik? F bat? F batekin jut Kursoria de normala, Jak! Din. Esto es directo. Ya está. Zer da City Play? Zer logro intzugari? Ez, ardilla bilatu izketela bi ardi. Ona. Geo, ingo jatena dek. Vale, emetza eskat, vale, perfecto. Inber jatena dek, Zea, aparte de gure izak, esakin etorri behar, garillakin. Zer eman ingo izkiat eta hola aurreago pixel artak iteko granja ingo jau. Zea, na. Pixel? Zementua? Bai. Ez, ardian automatikoa jarri laizketzu. Bai, hoi da. Kolore bakoitzeko ardia hartzezu eta... Amasei kolore, behintzatepiko, dekoratzeko bali du, así que... Eite izuna automatikoki... Apa, ez daño bai, mapa berria da, dena borratu dugu. Guandik antzen guztia desagertu arazi dugu eta bat puntu mezortzean mapa berriko generatu dugu. Horretik erre, konkreto txurilla, abeto, da... Vale, ona. Ladrillo. Ona, gustatzen zetek. Ondo, hola gustatzen zetek, proiektuak indola. Soin nire partez etxien. Vale. Itxezuk ez duzu egingo egari. Ni oso noma dauk, zentu hontan. Joko hontan. Oso tekniko, bi kutsa jarri da, ala. Bueno, trading hall bat itia petzaten, oza, beste... Gauza korretzeko hall bat ingo, jau ben erdin nola pixat polita. Amen digaka. Bai. Osa, Gari, ingo zula etxe obiagoa, gure herritar kartzelatu entzat zuretzat dina, ez? Dudik gabe. Dudik gabe. Gaina, zombillana nahi probatu, zazpian zombilla kaenla eta... Zea komplikatu, baina, bueno. A ber, ardillak hemen zitxaben, oen ez dira despaunatu, no? Ez emetzek. No! Bilakatu nauki. Ufa, gerri bideak hori. Epa! Publicitar made an advancement. Hombre! Ona. Boss baharrik, baina bueno. Publicitar jauna, bakik zein berdi jaun? Koño. Kontzertu eman berdiguk. Minecraften, Bai, nola? Joder, bai, mikrofon, oza, gitarra eta sartituk, baina personajia eskin bat gitarrakoa sakaenan, oide. Venga, Torri. Venga, Ardi. Ardi galdua, nau. Torri, tos. Venga, txuri. Scooby. Venga. Ni igual, bi txakur aurkitza ditut, igual ja bihar bosteun dazkaz, Ondo. Bate izena jarri da, bestenak...
Bai, ez daño zulo Osea, eunda bat Nahizunean sartu eta nahizun bezala... Agakak zeskan uste 5.000 txakur. Osea da, mc.gamerauntxa.eus. Zerbitzarian? Leheneko dominu berdina. Aurreko zerbitzarian. Azelaga sartuko zu 5.000 txakorruk bitzea. 5.000 ez, baina amarro bat zeskan. Oso jodioten atxo, diamanti bai baina 2 bihotz. Diamantea bai minio, ze preziotan. Esatea, de... Diamantes de sangre. Bai. Klasan ikusenean dituan pelio ikusten. Ondo, nahi konduzio, peleia. Ez genean bukau ikuste. Hobeto. Zer ikusizkeo. Bukaran danak iltzaitu. Bale, ez daño nahi zunean presia gabe, hau beti ereki hau da, así que... Ondo. Sea, una mente maravillosa. Ez, descifrando enigma. Vale. Alan Turinena. Bai. Gero, erlijio kulturarloan, la ola. Bai, bai. Zuk ere etikan ikusi genuen hori. Eta gizarten, This is England, olako zozen. Bai, hori, bai. Maixoak lan ikitele. Ja, hoxe, esan baina... ez da. Eta latinean gladiator. Gustoko jatan, hori ikustia klasia momia. Zer, latinez ikusi dezu, Ez, latinez ez, baina Romakoa danez, pues... Latina hartu... Oye, Romakoa esateko La vida de Brian ikusi. Hoi da. La vida de Brian ona eke pelia. Joder, oso ona. Nere... Gladiator, La vida de Brian. La vida de Brian. Gladiator ez. Osea, la vida de Brian. Brianen bizitza. Nere familiako tradizioa ekoi, gabonetan ikustea. Ez de broma, Ez de txarra. Hori nera itxak ipin izaztan txikitan bideoklubera joan, baina igual sortzurtekin ero eta marraskixak aukeratu egian hori. Oso ona. Baina gero nere favorito izan da beti. Bukaerare bai. Los caballeros de la mesa cuadrada y sus locos seguidores obvian guaek, Bueno. Netza bai. Hori bai, diferentziadek guzti, sortan arrazoiakak, Pero hay, el sentido de la vida... El sentido de la vida ere... Sona... Se les va la olla. Kriston txistako ditu. Kristianismo eta kriston ostea ematizkieta. Bueno, temora guztin de kristianismoan kontra bezala, bueno, kontra o... Paradoja, digo. Hor baino... A la vida de Brian... Crucifixión. Pero paretean pintada... Me han dicho que puedo ir a una isla desierta. Paretean pinta diteikela eta romanua zuzentzen. Bai. Pijos Maximus. Hori bai latina, de hecho. Pijos Maximus, bande. Incontinencia máxima. Eta gero ere bai, Incontinencia suma, tu. Aktorea peli honak iteituna Sacha Baron Cohen, de bai. Borat, Alige. Hombre, Alige, tío, o sea, ya está. Alige de... Borat ere bai, Claro, Borat ona, Bat, lehenengoa, bigarrena... Bai, bigarrena bastante eskaz. Bai, lehenengoa. Gaina atea zuten miniserie moduko bat, zala estatu batutako konfinamendu kritikatzen virusana eta... Sin más. Osa raro. Bai. Loingo eta? Lehenengo beto. Gerrik asko dau. Nere lagunen jarri nien Alige da aspergarrien zitzaien. Ostra. Gutxi dakete. No soy ni Ali A, no soy ni Ali B. B, ni Ali E, soy Ali G. El este mola más. El oeste mola más. El oeste mola más. Tu madre es tan gorda que se giró para un lado cuando estaba durmiendo y se cayó por los dos lados, la muy hipopota, ma. La carrera y te ni anda. Bai, buah. Oso ona, ya anda. Elektrizitatea pasatzen. Ardillas eskau, esto... Bai, kusitxut, bai. Tak. Jaten eman da ardillan festa ingo ju. Ni azkenen mapa gabe alden du nahi zerritik. Hemendik dena dauket, hemen ardik, faldik eta dena daren, ontokin. Hombre, ardi txiki baja jodek. Bai, animaliak da de xente. Hobeto. Bai, beti. Bai. Vale, a ver, vas. Bueno, arbolantzako zona bat egingo jat. Hau baino egoki jagoa, baina bueno. Ze arbol?
Aritz, nola esan duzu zela mapan jartzeko puntuak? B, botoia. Eta hor, izena aukeratzezu eta kolorea. Eta bestela, bueno, pues lez aukeratu baitare emeri eman eta eskubiko klikakin, bi aukerak dituzu. Eskubineko klika eta create a waypoint. Beri ematen badiozu, sortuko dizu zauden momentu leku hortan, eta bestela mapakin dakazu aukeratzeko non jarri. Vale, elegante. Gari, pixkat kofreak ordenatuko ditut, bale? Jarko ditut... Bai, zuk ordenatu lasai, bai. Jarko ditut errekurtsuak hemen, bale? Hemen. Bale, nahazu kartel pare bat daskazu hemen. Bale. Hor, bi kartel daskazu, erabili lasai. Eta listo, jarri, zer dagoen bakoitzean da. Vale, hombre, hombre, lau. Baina gehiago berrizkiat. Ezek itzein, ezeka taldea, baserria ezek nolein. Baserrik egurra eta harria. Bai. Nola izen hau blokemoko horrek harria era ezberdinetan ebakitzeko eta balio? Corta piedras. Edo... Euskeraz harri moztaia. Harria mozgailua. Harria mozgailua? Harria mozgailua jartzeik euskeraz, bai. Mozgailua. Bai. Zea, ez da, neandertalez. Harria mozgailua. Euskera zarra de, motel, orduan ba. Euskera zarra. Baik emarko zea puntatuta zuzendu kraudinen. Nien ez ibiltzen, baina... Itzulpena kraudinen dago. Gaur nire informatika gelakoa enigma hundi bat soluziona diat. Osea, ordenai bat eguala pizteen da, alimentazio fuenteko kablea zitxon konektota. Ondo. Típico. La classic. Vale, a ver. Vale, rekursuak, vale. Hostia, igode gauza pila kartukena, ez? Ekain? Zer? Ez, gauza pila bat, zerek hemen. Bai. Leuna, eta, bueno, konstruitzeko berre jaitukenak, vale? Viaje, ostras. Viaje xente intxut bai. Vale, bueno, lapisa, losuli, eta bestia, eta mengueta, vale. Ai, dio, arko potentia. Bai, txintxoin, hartzen egin azera. Lasei. Eskatu. Be. Esta kurture. No bai, chiquito, torri honea. No bai, venga, salto erra. Hombre, beste mazatuek. Zaratrusta. Pum. Ei! Keixo, disculpas, tome. Importante. Hemen, lurpian zoze topatzeko ganorazkoa, noraino jaitxik behar izaten da? Ez que, oain aldatu inile, zea. Diamantea dago, amaseitik, minus iruro eta laura. Eta burdinen posible topatzea, ez dakit, altura normaletan? Zerotik iruro gira? Bai, azaltzen da, uste baino. Azaldu diteke, bai. Gainoen burni atera topatu lezketzu super bena batean. Eta da, kantitate izugarria. Ez da ohikoa, baino tokatu lezke. Eta igual tokatzez ezkitzu, berrogei burni batera. Ez que txepean zulatzia mehine, ba. Ai. Nahi gai jota. Ez que aplikazioa txekat mikroan audioa jartzeko. Vale.
Tipo... Me corro! Holako. Edo... Drosen soinua. Ah, vale, oso ondo. Vale, gari zirutzen pixkat ordenatu datako... Bai, perfecto. Ni oitzenak, etxe problemeikan. Edo ere bai, munduko soinuik barregarriena. Vale, ya está. WhatsAppeko audiotakoa. Bai. Asko askate, Pero koskure bai, hola. Ay, NK07, fracasado. Zeite, zure mikrofonotik bezala sartu? Bai, aplikazioa da, Windowseko. Bere ze ordaindu inbar da, baina, bueno, nei oparitu intzian, Google Drive-eko... Jack Sparrow! Hau parreki, a ber, esplikatzizut, hoi da, 1.6 ez 1.6-tik 1.18-ra pasagea. A ber, este countara joten baldin bazea, hemen da eguneraketa, vale? Ordan hemen esate dizu, hemen dago zerbitzarian asuntua. Printzipioz informazioa, inbertzun bakarra da Minecraft deskargatu, vale? Eta, a ber, hemen 1.18an onbertzea, multijokalaria eman, eta konexio zuzena, adibidez, hau ez, izango litzake gehitu eta mc.gamerauntxia. Txia.eus. Eta hori ja sartuko zea. Bai? Dudaik baldin badituzu. Hemen 11 gaude, abira, hemen ikusten dira. Vale? Iepa. Discord. Baina, bai. Hola, markoak, da ikusi... Vale. Googleen jartzen baserria, ETV-ko programateako zait. Eta nik eten nahi hori. Segun garaikoa deken, agertuko zea. Bai, basetxea igual, ez? Oidek. Esaten nian agertuko bala, nola dekau, otako zitek izena. Parte hartu zian, zeak, Nebukaik. Nebukaiek, oidek. Bai. Baserrian? Bai. Oin dela 2 urtekoan, o lehen urtekoan, o... Lehenbiziko edizioan. Bai? Bai. Garekin. Vale. Negurasak ikuste zuten nik asko ez, 2, 3, 4. Vale. 6. Gari, saiatuko nahi ziten... Piskat... Esan. Labe... A ber, cobblestone, eta katela... Labe automatikoak, automatizatu xeagoak. Zerin? Labiak, moituko ditu lekuz, eta eskuzta... Bai, nasun bezala jarri, gain, arazio gabe, Hau da mitiko hasireiteko, nila hemen bi aldean odazkat, oiak prestatzen nahi naiz, hori bai. Vale. Eta berritu zeio, bai, granja egiten azteko, orduan... Oingoz, bigoaz. Hori da, hemen, tak. Vale. Zer da bidali duzun bideo hori, ni robo? Orain konturatu naizela zuzaela Discorden dagona. Ze bideo? Bideo bat bidali dute. Zan, gauza bat, bideo bat, baina badirudi Discordi ez aiola asko gustatzen MKO formatua. Nun ikuste zute bideoa? Orokorrean? Discorden, ja dagoeneko ez zen. Bale. Eske flipatzen dit. Vale, Gari, toz... Bai. Esan. Vale. Bale, ya está. Goian... Oso jokua, oze. Oso izan bat denbora hona hemen geldik
hauek ikusten eta... Loiteko pluginak ez dakit oso ondo iteun, baina... bai iteu. Ez demora berdu. Demora zardatzen du. Bai, eske bestela plugin gabere baia badago loitia batek bakarrik. Osa, dame rule, no sé qué, sleep, porcentaje... Vale, hemen goian... porcentaje agartu eso. Lorota. Amigo, igual kenduko plugina norbaitek loiten duen bakoitzan ari da kriston errorea eskatzen kontxolan. Bai, gauza gutxi dago. Bai. Ematen du kriston errorea. Vale, ez dakit, bilatu Googleen, ez dakit. 1.7an sartu zuten. Vale. Vale, garita bila martxan dago, orduan. Bai, ikusiet, abezera, bai. Hau, buskatuko ditut eta lista. Ederki. Gordina jota diferentia da, baina ez? Bai, aldatu indituzte eseak. Berdin, ez? Zaratustra. Hor da gazo, Discorda. Lian nire zona montatu daukat, etxe egiteko. Nire bat. Nik hemen gizton ardi festasekat. Baina, arria beste ikanesiok. Arria, elurra, eta jazta. Eta bain ona, infernuko bideak iteko izotza lortzea errexoek. Hatx behar dezu eta... Spawnen bertan dago, bai. Spawnen bertan dago. Eta nire etxe alboan eba dago. Zen beste baiaga baten dago. Nire bai. Bingen, orain igual. Oain, nik ustetu hain jokalarik guztiak edo zen zerbitzaretan baiara baten bizi dela, Ja, bai ez. Ez que nobeda diadek, Ni ez, Baina zaude zea, spawna bezala mendi artean daun baiara baten? Ni bai. Bala, hostia. Midou baten. Koordenatan, berdina ez gehiago, ez? 800 - 700. Oain, berdina dek? Ez, keba, ez da berdina. Ez? Nerea da zazpiren -155. Bale. Brunzu arutzago zaude. Bai. Ez gaude denok batera edo... Ni bizen naizen tokian ondoan daude bi baiara gehiago. Da, bueno, pues... Ez ni beste zerbitzari batean nago. Mierda. Ze, crossplaya gaizki. Hoy un estia lortu. Me voy a dar un paseo, Te dejo abierto. Me han dicho que se... Venga, yo, paseora. Ez dakit ze esaten duen zara... Hombre, igual inorrez du aurkitu. Bai, bakarrik onda da, baina... Baina... Zer arazo hauka da? Ez du inorra aurkitu, ez da laik. Bueno... Zea jasotzen nahi, zea ez da? Bale, bai, ikusiat. Bai, ni inaz bai. Vale, perfecto. Hain altuntun jarritut, arbolak. Egin goetena da, aplanatu eta arri batzuk eta jarri expresamente... Hori, aldan arbol gehiena leku gutxiena neoteko. Baina, bueno, hasiera bat emintzat. Bai, gaina bado... espezie bat... launa kapsulezula landatu eta askoz erosoago da... Bai, egurran granja egiteko horrekin mintea, bai. Adibidez. Zaratustra ez dakit zuzeneko haitzen naizean, baina hala baldima ertetzeko dago Eliza herri baten Eliza da hor baianan, eta Eliza alboan dago tunela. Nik tunela ez dut ikusi emendikan. Hemen, baitu. A ber, bani igual area jugo nahi zer. Zaratustra emendikan, Mendik. Hemendikan. Hombre, Reki ere badator. Bai. Opa, Reki... Viejas glorias! Zer da? Zer da? Simple recorder. Hiru oio bai ez desaten.
Ja, nik ez dut ulertu joena, A ber, rollo cuadrilla. Hombre! Opa. Ze pasatzen da hemen, hemen kriston girua jaokta. Joder, girua, me cago en Dios. Bestia gana aserretuta. Aserre ez, joder. Bueno, tensilloa, no? Bai, tensilloa, Minecraftian tensilloa ezin dauki. Jolasteko gauki, behintzat. Bai, Askotzea behar duen. lurra planatzen, me cago en Dios. Alkatxofa landatzen zare, ose, hostiz. Ez dut, direktua moztu itxea, Ah, bai? Baina ni naiz, ze dago Minecrafta horra aktualizatzen, hostixa eta... Vale. Ez que nik hemen behintzat FPS-ak, ondo ikusten jut. Ez, ekain, ni jarretaukat zure zuzenekoa tabletean. Ez ni naiz, Ondo iba. Vale. Salto kadoia ze ni Minecrafta aktualizatzen da. Arki. Aspaldi zea ez, hautsak entzen Minecrafta jo. Joi. Aurrekoan ikasi neban eta hau ja... Hau berrixerki. Arki. Migratu kuenta maion. Ni lehengoku daukat. Ba, horregin nahikoa. Oraingoz behintzat. Bai, gero ja hasiko dira... exigitzen. Bueno, nik aktualizatzen lagakoat. Eta txikixen bila noia. Así que ya... Fitxauta zaete, así que ya... sartu ingo, no? 34 zazpiengo gadenak hemen. Bai. Gabona, justu... Kanpaia jota gu hemen. Matxa janta, venga, a conectarse. Zuaitza, danon artin hor. Bai. Pues bitu, txarra ez? Bueno, hemen ja guk zuaiz batzu lan dut izkio. Bai. A ber zein jeltzen dan gora. Ura bota, ura. Ai, ama. Nere laguna jabakin nun dagoen esate, ito entxen atorren, no seke da Sons of Anarchy ikusten hastean, me cago en Dios. Beharra. Oain galde, bialtzea prototipoa baserrian atzate, eta esate zio, eta ondo, no seke da. Esate zeak, laguntza berdek, nun hostia, Sons of Anarchy ikusten. Esan jok, gure partez eskerrik asko. Eskerrik asko, zeba? Ironiak. Ja, En plan de sarkasmoa, eskerrik asko kapa. Laguntza gatika. Bai. Zau, egurrezko kuba den entzerrauta, entzeron eskinakin. Gari nola tetzen zea hortikan? Magia inda, bai. Lasai, ontxe, atakonak. Berez ezin datea, baina nahi tein dut, lasai. Ni eski badakizu posiblezula jarri... Bai, karpet bat jarrita, bai, hoxe ingoia. Vale, pues ya está. Baina hain dituen ardilla altura berdinela gatzen bestela, zuluan, pena mateziak. Bueno, aztiak, nik ja martxa inberra dut, porque bain beste bilera dakat, guztu aseituko nuke orduak eta orduak hemen sartzen, eta ja bile batez zuzenekoare itxiko dut, hasi que ja zuzeneko kanpoko elkarrezketak posleitu zutez egiten. Oso, ondo. Ale ba. Bueno, cuadrilla. Ai, hala. Ondo bili. Agur. Aio. Eta bueno, zuzeneko guztikoai, pues eskerrik asko bertatikan pasatzeagatikan, eta denak aurrea. Ale, aio.